Hori, Bai. eta gero hemen bandolera, hori mesedez ez jartzeko, mesedez. Nik uste horrek debeku emezidola, gomendio baino. Total. Beste bat igual, derrigorrezkoa izango da hemendik aurrera Euskal Herrian. Arma irun gutxinez traje hon bat eukitzea. Hori da, bale, Maialen. Hori, Bai, hortan ados gaude. Kartzela zigorra, zerbaiti? 50 urtetik gorako gizonak korrikaiteko mailak abiltzen dituzten unea, zigor gisa jarriko nieke. Jendea gutxigokatik kartzelan badau. Eta espidoa, bainu jantzi espidoa. Eske oso komplexua izaten da, batzutan egoten da espidoa eta txantxo bat ezela. Maiale. Eskerrak Maiale hemen daukunik, bestela guiron arten batzuteneko kartzela gizone beteko genuke aiden. Bueno, epaten zer, Maialen Iriartek bere etzera debeku zalea, baina hortxe botetako aztu zait, hori Maiena, Maiak? Ja. Zoi galdetzea Maiak aztu zait? Maiak, nik maia motzak korriteko batzutan erabiltzen jut, batzutan. Motzak, luziak ez. Lander? Ne ez da gustatzen publizitatea jutea ez, nik ez dolako hori jartzen, ez pixka tirikia. Nola publizitatea egiten jotea? Maiak dola ez zaizkidu gustatzen esana, dena markatzen jutea ez da nire estiloa, Bueno, ni uste dut trajearenak enduta beste dena gainditzen dudala azterketa. Uste dut, bai. Eta peilik dena, ez? Peilik dena gainditzen du, badu trajea, ez du mailarik erabiltzen, espidorik ez, piratarik ere ez. Begira, bueno, hauen begi zorrotzean beraz balekoa, zara. Gu gainerakoi traje hon bat falta zaigu. Bai. Hombre, hor beti arriskoa, ez? Trajean bat erosi eta gero ezkabitzia, ez? Hori da. Bai. Hobedela ez erosti hartan. Traje hon baten kontua ere bada, adibidez erosi nuen azken trajeak, bazuela, gerriko aldean, tirantzeko bat bezala, juten dela, galtza juten direla zabaltzen eta murrizten. Orduan, bai. Zeide hori, eta hori adibidez oso aproposa da, ezkontza baterako, ze hor zeiten zu janedan. Eta zertatzen da triparekin ba. Puztu egiten zarela. Orduan, kasu horretan zer da, ezkontzara batera zazenean 11etan tiraleku batean dago eta ordu biak aldera zabaltzen hasten zara pixkanaka. Ez, zuk ez duzu ezer egiten. Bera doa, bere kasaine automatikoan. Gomantzeko, goma pare bat dauzkalako gerrian, eta klaro, gainera, zuk eramaten baldin baduzu zinturoia edo zinturoia ere ez baldin baduzu eramaten osongi egina dago, eta osondo disimulatu dago, eta ez da ikusten. Nik hori behar dut, alkandorentzat behar du nik hori, holako gomatxo bat izatea. Alkandorak estu geratzen denean ja, tripa sartuta ondo geratzen duzu eta botoia lehertu beharrean baina itxura txarra ematen duta. Zenbat ezkondu, nien ez ezkondu, baina ezkondu dien zenbatek edukiko du trajea gaur egun ongi, ez? Ez duztu hori inguruan ez da holakoa, ez? Gero, oinaz... Ezkondu ziren eta ezkondu zen pertsona, neurrira intako trajea eta gero bost urtera 5 kilo, 10 kilo gehiago. Baina gero nola, 40ko krisiarekin ez, denak mendi trail eta biziletan da hasten diren, hor, agian berriro sartzeko moduan, egongo dira ezkondutakoa baino finago daudenak, Bai, seguro ez. Alare, arazo ere gaur egun bada zer nolako traje mota erabiltzen den. Ze gaur egun erabiltzen den, guk Euskal Herrian erosten dugun noiko trajea, pixka gertutasunagatik nabarmentzen dena da, estilo frantsesagoa dena edo estilo italianoa dena, horiek ohitura dutela traje estuak eramatea, eta noski hor gelditzen zera, itxusi. Preso. Baina esaterako fijatzen baldin bazarete Xi Jinping, Donald Trump edota Kim Jong-un, hauek sekulako barrikada dakate, baina beraien trajea txukun-txukuna da, estatu batuetako traje estilo edo asiako traje estiloa izaten delako gehiago, askoz ere txukunagoa egina, zuzenagoa, ez gerria gutxiago markatuta, eta orduan tripa gutxiago nabaritzen da, eta askoz ere eleganteago zoaz. Bale, zuzertza, estilo italianoko orduan edo? Ez, italiano, ni asiatiko edo amerikano. Xi Jinping eta Trumpen bidekoa. Eta korbata eramaten baldin bada, ere bai, hain gorrotatua den korbata, horrek ere laguntzen du, tripa tapatzeko. Noski. Katalunian gertatu zen, poeta batek kazetari bati arro esan zion, komunista mugimendu
komunistaren bueltakoa da, emakume hau, eta esan zion, beira, zuk zergaitik eramaten zu korbata, burges bat zara, eta esan zion ez, nik hemen korbata eramaten du nire tripa eta patzeko, besterik ez. Korbata luzia, zenbata luziagoa, tripa gehiago tapatzen nola da. Ez, baina atentzioa pixka gehiago dijoa lepoaldera. Haien lagunen bat iniko parituko diot bere urtetan, badaukal lagunen bat fitxatua, korbata bat parituko dio dana. Garitzen badit zergatik ez diot esango, baina berak ikusten ez dara, Kara, hemendik aurrera inork, ni esan inork sekulezte korbatariko paritu disfrazatzeko bakarri jantzi zen dudalako, baina indirekta bezala argen ezake orduan, korbataren opari bat, esan. Esan edidazu, nire triparen inguruan. Pajarita, pedi pajarita zu da kaso? Ez, pajarita ez gustatzen. Bueno, nik esango nuke neko gainditu, Bai. Itzboi batzu gara. Bai. Marko gara traje baten bila nik uste, oinatz da joan, goiruak traje baten bila jarko gara. Kontuz. Ni enez eroriko ja dagoeneko. Kontuz ibiliz, atzokoan badago analista bat, komunikazio arloko aditu bat, Patricia Centeno izena duna, eta hitz egin zuen, atzo, Extremadurako horre presidentetzarako izan den hautagaiaren diskurtsoaz eta pixkat zer nolako estetika eraman duen, eta horre aldarrikatzen zuena zen, apropos aldatu duela bere janzkera boxeri ere men egiteko, eta adibidez aurreko aldian bere kabuz soilik peperen babesarekin aurkeztu zela eta aldarrikatu zuenean boxen irizpide matxistak ez zituela aplikatuko, hori aldarrikatu zuenean, adibidez ateraz bere investidura diskurtsoa eman zuen sorbaldak agerian zituela, hile luzeagoarekin, eta orain boxin men eginez eraman zuen raia diplomatikoko txaketa bat, hila beste modu batean, itxura formalago batean, orduan... Hori oso gai... Orduan, trajearena bada pixka, segun egokitu behar dela pertsonaren gana, pertsonalitatearen gana. Bai, baina ere, nola behartzen zituzten egoerek, kaso honetan, ez dut boxeko ez dakit, baina egoerak batzutan agian gustoko ez duzun, janzkera batera eraman zaitzakela, agian, gustuko ez duzun dotorezia nahiko baldaran ez jazten, saiatzen ez dut, oza berezirik bilatzen, baina egia da leku batzutan, behartuta zaudela gutxieneko batzuk, ez? Ematen du adibidez, telebistara joan barbazara, Balkandora gutxienez, jantzi beharra duzula, edo suposatzen du protokolo kontuetan eta ez da egin hor datorrelako hor politika munduan dabiltzen direnek, ez gutxieneko batzuk bete ezean berehala begirada, ez zu baina jarriko dela, eta hori bai da, ez alako presio sozial bat, ez libertate falta. Nik Alkandora gutxitan jantzi dut, gertzaten zut, eta bodetan, igual lagunen bodetan Alkandora. Nik txistua jotzeko eta telebistara jateko, bi horietarako bakarrik. Eta ni lanerako behin jantzi nuen, agoratzen Alderdi Sozialistan Patxi Lopezen hauteskunde batzu zian, eta Bilbora tokatu zian PSOek urritzea jote infozazpikin. Eta hor jantziko egingo zen, Eta zano, eske jantzin berko, eske bestela. Bestela gaizki begiratuko diaten. Bestela gaizki begiratzen ziaten, pentsatu, eske Alkandora jantzin nula. Hori da. Ebintze ditxuroso. Traje eraman izan bazen utziko zenitun guztiak flipatzen. Bai, seguru. Eta hor lehen kolpeazuk ematen duzu. Pegi, paduzu esperientzia horretan. Horra, adibidez, behin parranda batean, kontatuko izue, tipo batekin edukin un eztabaida bat, esaten zulako berak epaiketa bat zeukala, eta nik esaten nion, jun behar zula epaiketara trajez jantzita horrela epaila baldintzatuko zuelako. Hori gomendatzen nion. Batutan ez da sinesgarri, ez dakit, ez? Bai, egia, hori da, muga nunda disfrazaren, ez? Ezkenean, dotore jaztea gauza da, disfraz itxura ematen baduzu ere, ez dakit. Orain, traje girorako oso gari politia da orain, Sevillako feria, eta ikusten abil gauza batzuk, oso nabaritzen da, arazoa da trajea gutxi erabiltzen dugula, orduan ohikoena da, traje bat erosten dugunean, merkera jutea, eta horrek gero, ikusten da, telak nolakoa diren, kaiskarrak, segituen simurtzen direla, trajearen formak oso arraroak, eta... Gero egia, testu inguruak, adibidez, gu gaur, imaginatu gu lauok lanera trajearekin joan da,
bueno, pixkat gure burua arraro ikusiko genuke, baina egia da gure gurasoen gaztetako argazkiak eta begiratu, eta neko ohiko erropa, zela trajearen antzeko erropa, eta orduan ez da ja halako erropa berezia ere, ez da ohikoagoa bezala, eta agian hor, adibidez nire kasuan ziur nago erosoago, jantziko nukela ez dela, horren beste trajea bera ez erosoa egiten zaidala, baizik erakusten duena edo irudikatzen duena, ez? Bai. Nik ez gaztean arrazoietako bat, ezkontza batera ere ez du sekula trajea eraman, igual da horretatik, edo etxe gustatu, nire buruan sartutako zeagatik, ideien gatik segurazke dutela gantzu, ez delako gustatzen beste gabe, baina, ez da. Baina, pixkat ere, horre, nik aldarrikatzen dut, traje eramatea, horre, Patricia Centeno, nire referentzia askotan bera da, eta berak aldarrikatzen du, trajea eramatea marxista dela, ze trajea erabiltzen zutelako sanskulotek, eta aldiz esmokina erabiltzea hori bai dela klasista, ez? Klasista edo eskuindarragoa izatearena. Eta gero adibidez ere, ez du zaitzer esan behar nahi. Hori. Vale. Jende baituta dagoela trajera biltzera, ez? Baina beste batzuk, jonek eta gainontzek esaten zutelarekin, niri harrero egiten zait. Nik urtean behin jartzen dut. Auzoko jaietan poteo elegantea egiten denean. Hor, jende guztian mozorratua joaten dela. Hori erdi disfraza da. Trampa da. Bueno, baina adiez, gu garaian gure herrian ere festetan egiten zen alako elegante egun moduko bat, eta hor, nik esango nuke neko disfrazatua juten ginela, baina adibidez, ez dakit, Azpeitin adiez elegante eguna garrantzitsua da, hor ez da disfrazik, hor jendea benetan dotore jazten. Serio jartzen dute trajea. Bai, elegante, baina serio. Hala ere, badute gauza bat, moda bat aski kritikagarria da dena. Azken aldian bai fijatu naiz bertan Azpeitian, modan jarri dela erabiltzea Peaky Blinders telesaieko gorrotxori. Eta esan behar dut, ez duzula zerta nahi nurruti jun behar. Trajea txapelarekin oso elegante gelditzen da. Eta adibidez hori da, nire aitona fabrikako langilea zen, baina bera juten zen alkandorarekin, Amerikana, korbata ez, baina txapela. Eta gero nire aitona bestaldetikan, kafen ibili zen lan egiten, bera Iturgina zen eta Madrilera bidali zutenean, ditu etxean argazki batzuk ematen dula gaur egun ministro deituko deniak. Ezu, Lander, ez dugu gaur ikerren kanturik gala? Hori esan barri zuen, txapelaren aldeko aldarria eta ez Peaky Blinders eta hor kamutu datoz denak. Txapela eta trajea. Eta horrein bai, ikerren kantuari pasoango dugu, ez dela gero bronka eroriko zaidelako. Normala. Traje zitzaion dugu, astearen deneko trajearekin hemen, Hori bai, oso. Ikerren kantuarekin jarraituko dugu, eskerrik asko goizenetan izateagatik eta ondo izan. Egun ekipa entzun zer moduz ostirala gaur, eta gaurko kantua, Jimila zen kontzertu eskainiko duan Defcon 2 taldearena da. Defcon 2, nik 96an ezagutu nituen, Eskaperen el Baus del Obrero eta Defcon 2en Ultramemia diskoak iritsi ziren gure etxera, Madrilgo bi talde guztiz desberdinenak, baina, oso politikoki oso lerratuak zirenak, ezta. Baina, oraingo honetan kuarto asalto diskoarekin etorreko dira, kuarto asalto 2004an ateratzen diskoa, eta gauza da, lehendabiziko diskoa, tercer asalto ditu zutela, etorretzen segundo, primer asalto, ultramemia, eta Alzheimer, eta disko festa interesgarria. 89an abestu zuten hemen esaldi bat, eta esaldi horrek dio Espainia ez da gorri, Espainia ez da gordina, Espainia beti izan da beltza betuna bezala. Eta nik uste dut, oso satira interesgarri entzutela madrildarra hauek. Eta, beste hainbat ere bai. Puerto Ricoko gertakizun larri batzu egindako kantu satiriko bat. Eta, gaurko honetan ekarri dizu dena. Egun honetan, aio! Tienes que escoger Cabanillas o Izquierdo.
Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi lekuona. Goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Estrasburgok zigorturiko 7 tortura kasu ikertzea eskatu du giza eskubideen behatokiak. Espainiar estatuak ez baldin badu eskaera jarraitzen, nazioarteko beste instantzietara jotzea aurreikusten dute. Gaur da garaia egiaztatzeko zer gertatu zen torturaren biktimei justizia ukatzeko itziera faltsuaren ondoren. Giza eskubideen Europako auzitegiak kausu horiek utzi eta bere agindua betetzeko unea da. Lander Martínez, egunon. Egunon pegi eta egunon. Entzuleok, Espainiar estatuko fiskaltzak zein exekutiboak ikertu gabe utzi dituen tortura kasuei jarraipena emateko ekimen judiziala jarriko dute abian amaieraraino heltzeko esan dutenez. Martxelo Otamendi torturatuak estatuaren konplizitatea salatu du. Kasu horietan Espainiar justiziak konplizitate guztia eskaini die torturatzaileei. Ez ditu tortura salaketak behar bezala ikertu. Eta Marixol Iparragirre eta Juan Ramon Karasa Torreren erdi askatasuneko erregimena bertan bera utzi izanak mendeko adierazten duela salatu du Sarek, lakuak erdi askatasun albidetzen duen 100.2 artikuluaren legezkotasuna defendatu du. Carlos Jimeno, Nafarroko Hezkuntza Kontseilariak ukatu du ikasgelak itxiko direnik, ikastolek salatu duten kontzentrazio murrizketa publikoan ereduak duen zabalpenaren ondorio dela ere azaldu du. Si se introduce el modelo de Enancín, si se introduce más oferta de modelo de Enabarzuza, pues obviamente eso repercute en determinadas ikastolas. Era berean, ukatu egin du sailaren erabakiaren atzean inolako arbitrariotasunik edo euskararen aurkako erasorik dagoenik. Negar la mayor, negar que haya un ataque al euskera por parte del departamento. En absoluto el departamento está maltratando, más allá de que lo que es el presupuesto para el euskera en el departamento de educación viene siendo el presupuesto más alto de la historia de la educación desde el año 2019. Eta hezkuntza arlotik ere esan beharra dugu, Gipuzkoako auzitegiak 4 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri dio martxoan epaitutako irakasle bati 16 urtetik berakoengana, internet bidez hurbiltzea eta baldintzapeko mehatxuak egitea gotzita. Nazioartean berriz, Israel eta Gaza Libanon genozidian sakontzen ari dira eta azken orduetan 20 lagun akatu dituzte. Umeak eta larrialdi zerbitzuetakoak dituzte jomugan, Magazi errefuxiatuen kanpalekuaren kontrako erasoa gauzatu zuten eta Jan Junisen dron bidezko bombardaketa egin. Beitlaia herrian ere 9 eta 14 urteko umeak hil zituen armada sionistak. Zinemaren akademia propia izango du Euskal Ikus-entzunezkoen sektoreak, zehazki 150 profesionalek baino gehiagok hala erabaki dute aho batez. Datozen egunotan erakundea formalki eratu beharko dute lehenik izaera juridikoa emanez. Halaber erabaki dute sorrera batzordeak izaera iraunkorra izango duela etorkizuneko gobernu batzordea aukeratuko duen lehen hauteskundeak egin arte. Orduan zehaztuko da akademiaren behin betiko egitura. Eta maiatzaren 14an 125 urte beteko dira Orion Euskal Kostaldeko azken balea harrapatu zutenetik. Urteurren berezionen bueltan udalak eta herriko eragilek ia hilabeteko egitarau antolatu dute balearen eguna ospatzeko eta hori bai mugarri nagusienetako bat Benito Lertxundiri egingo zaion omenaldi izango da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokionez, landerune honetan badugu nabarmentzeko jazoeraren bat. Uneotan pegi esan behar dugu ez dagoela aparteko getakaririk nabarmentzeko Bilboko ohiko autopilaketak kendu da arreta beraz Leioa, Barakaldo eta Galdakaoko sarreretan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Eguraldia zertxoait ez egon kortu egingo zaigu ostiral honetan. Goiz partean, hodeiak erdimailako eta goimailako hodeiak ugariak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Bizkaian eta Araban. Bertan, zaparrada bakanen bat edo beste emango da, ezer gutxi hala ere, Gipuzko aldera ere zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aldiz, ateri utziko dio eta zerua argiago agertuko da. Arratsaldean hodeiek ugariak izaten jarraituko dute bereziki Kantauriar isurialdean eta mendebaldean, eta mendi kontraren batean, zaparrada txoren bat botatzea ez da bazertzen, hala ere gehienean mitzat ateri utziko dio. Pirineo kontran eta barnealdeko mendietan eta bero hodeiak garatuko dira eta Pirineotan zaparrada isolaturen bat botatzea ez da bazertu behar, baina oso aukera txiki izango da. Gauean hori bai, Araba eta Bizkaia mendebaldean litekena da ekaizkutsuko zaparradak sartzea. Haizeak hegotik eta zakarantzean joko du egunaren lehen zatian, bereziki ipar partean, arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da eta lurralde osora zabalduko da. Bolada zakarrak utziz Araba eta Nafarroa hegoaldean, temperatura minimoek nabarmen xamar gora egingo dute. 12 eta 17 gradu bitartean errendituz,
Maximoek aldiz bera ingo dute, ipar partean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 20 eta 26 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Edelteietxea teknikan apirilak 24 da, ostirala. Informazioaren aria. Erregei fosili gabeko etorkizunerako bidea marraztuko dute Santa Martan dozenaka herrialdek. Energia mota honekiko mendekotasunak oso handia izaten jarraitzen du eta honi buelta emateko ekintza zehatzak onartzea espero dute antolatzaileek. Herbehereetako eta Kolonbiako gobernuek sustatuta erregai fosilen aroa atzean usteko estrategiak eta bide horria jorratuko dituen konferentzia egingo dute Santa Marta hirian. Bertan egingo dituzten eztabaidak 3 zutabe tematikoren inguruan egituratuko dira. Fosilekiko mendekotasun ekonomikoa gainditzea, energiaren eskaintza eta eskaria eraldatzea eta nazioarteko lankidetzan eta multilateralismoan aurrera egitea. Gaur egun eta oro har munduko herrialdeek erregai fosilekiko duten mendekotasuna 75 eta 90 artekoa da. Irene Belez, Kolonbiako ingurugiro ministroak asteazkenean esan zuen energia fosilaren eredu ekonomikoarekin lotzen diren gatazkabelikoek premiazkoagoa egiten dutela energia horrekiko mendekotasuna gainditzeko erabakiak hartzea. Casi que los países europeos, la mayoría de ellos están hoy diciendo necesitamos rápidamente encontrar energéticos sustitutos que nos hagan menos dependientes de esas fuentes, no por lo contaminantes, sino porque están asociadas a la guerra. Erregai fosilak gainditzeko hitzordua da, beraz, Kolonbiakoa eta herrialde antolatzaile eredugarri izateko bidean da, izan ere zenbaki ofizialen arabera ekoizpen elektrikoaren 15,6 energia garbien bidezkoa da dagoeneko, batez ere haize eta eguzki produkzioaren hazkundeak bultzatuta. Estrasburgok zigorturiko 7 tortura kasu ikertzea eskatu du giza eskubideen behatokiak. Espainiar estatuak ez baldin badu eskaera jarraitzen nazioarteko beste instantzietara joko dutela aurre ikusi dute. Oian Ataun, Patxi Arratibel, Mikel Sanargimiro, Martxelo Otamendi, Xavier Beortegi, Inigo González eta Beatriz Etxebarriaren tortura kasuengatik Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak Espainiar estatua kondenatu zuen, baina honen ostean ez dela ondoriorik egon azaldu dute. Oskar Sánchez giza eskubideen behatokiko abokatua. Gaur da garaia egiaztatzeko zer gertatu zen torturaren biktimei justizia ukatzeko itziera faltsuaren ondoren. Giza eskubideen Europako auzitegiak kausu horiek utzi eta bere agindua betetzeko unea da. Espainiar estatuko fiskaltzak zein exekutiboak ikertu gabe utzi dituen tortura kasuei jarraipena emateko ekimen judiziala jarriko dute abian amaieraraino heltzeko esan dute. Eta Martxelo Otamendi torturatuak estatuaren konplizitatea salatu du ere. Kasu horietan Espainia justiziak konplizitate guztia eskaini die torturatzaileei. Ez ditu tortura salaketak behar bezala ikertu. Eskaerari muzin egin badiote nazio batuak bezalako nazioarteko instantzietara joko dutela iragarri dute. Marixoli Paragirre eta Juan Ramon Kara Satorreren erdi askatasuneko erregimena bertan bera utzi izanak mendeko adirazten duela salatu du sarek. Lakoak erdi askatasuna albidetzen duen 100.2 artikuluaren legezkotasuna defendatu du. Sarek adierazi du neurri horrek agerian uzten duela esparru judizial, politiko eta lobby guztiek duten mendeku. Gosea ITBko mikrofonoetan izan da Beñaturibe Etxebarria bozeramailea. Arduraz hartzen dugu atzera pausu hau, hain zuzen biak ere betetzen dituztelako, nahi bada ez 100.2an egunerokotasunean kalea zapaltzeko baldintzak, baizik eta 3. graduan egotekoak ere. Laguako Justizia eta Giza Eskubideen Saileko iturriek efe agentziari azpimarratu diotenez ez dago inolako lege kontrakotasunik. Espetxe erregamenduaren artikulu honen aplikazioa zigor zein gizarteratzearen arteko neurritasunean hartu dela argudiatu dute. Radio Popularren hitz egin du Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak. No tomamos decisiones arbitrarias al albur de lo que se nos ocurra en cada momento, ¿no? El gobierno ejecuta legislación penitenciaria. Auzitegi konstituzionalerako magistratu izateko Eusko Alderdi Jeltzaleak proposatu duen hautagaiak jeltzaleen hizkuntza profilen erreforma adabaki gisa definitu du. Heldu den ostegunean Legebiltzarrak auzitegi konstituzionaleko epaile izateko 2 jurista proposatuko dizkio senatuari. PSek Javier García Roca proposatu du eta EAJak Xavier Arzoz Santi Esteban. Azken honek enplegu publikoaren legearen erreformako ponentzian parte hartu du eta kritikoa izan da jeltzaleen proposamenarekiko.
eskakizunen sistema aplikatzerakoan agertu den arazo juridiko bakar bati partxea jartzen zaio. Epaitegi eta auzitegiek gainerako argudio juridikoak erabiltzen jarraituko dituzten artean. Hori da Euzko Abertzaleak taldeak aurkeztutako proposamenari buruz. Bai, aiotak aurkezturiko reformak lan eskaintza publikoak bertan bera usteko argudio bakarrari aurre egiten diola esan du, ez duela uste baliabide globala denik, EH Bilduren erreforma sakonakoa dela azaldu du. Aldaketa sakonagoa proposatzen du. Lanpostuen banakako hizkuntza eskakizunetan oinarritutako sistemaren ordez, hain konplexua eta den sistema, orain indarran dagoen sistema horren ordez, hizkuntza ofizial biak ezagutzea eskatzea proposatzen du talde horrek. Legelariak azaldu du gaur egun eredu juridikoa ezin daitekeela agortutzat jo, arazoa epailetzak jarri dituen oztopoetan oinarritzen delako. Apirilaren 29an EH Bildu zein EIJaren lege erreformei zuzenketak aurkezteko epea bukatuko da. Informazioaren aria, naiz irratian. Carlos Jimeno, Nafarroko Hezkuntza Kontseilariak ukatu du ikasgelak itxiko dituenik, ikastolek salatu duten kontzentrazio murrizketa, hain zuzen, publikoan de ereduak duen zabalpenaren ondorio dela azaldu du. Ikastolen sarean 14 ikasgelek kontzentrazioa galduko dute. Ikastolen elkarteak gogor kritikatu du erabaki hori eta euskararekin atzera pausorik ez ematea eskatu du. Jimenok komunikabidei erantzun die Foru Parlamentuko osoko bilkuraren aurretik. Bertan adierazi duenez, hezkuntza publikoan 3 urteko 19 gela ixtea aurreikusita zegoen, baina ez da batere itxiko. Itxierak de ereduak hezkuntza publikoan izan duen zabalpena kokatu du. Si se introduce el modelo de Enancín, si se introduce más oferta de modelo de Enabarzuza, pues obviamente eso repercute en determinadas ikastolas. Era berean ukatu egin du sailaren erabakiaren atzean inolako arbitrariotasunik edo euskararen aurkako erasorik dagoenik. Negar la mayor, negar que haya un ataque al euskera por parte del departamento. En absoluto el departamento está maltratando, más allá de que lo que es el presupuesto para el euskera en el departamento de educación viene siendo el presupuesto más alto de la historia de la educación desde el año 2019. Eta Gipuzkoako auzitegiak 4 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri dio martxoan epaituriko irakasleari 16 urtetik beherakoengana internet bidez gerturatzea eta baldintzapeko mehatxuak egitea gotzita. Fiskaltzak 22 urteko espetxe zigorra eskatu zuen irakaslearentzat, 15 urtetik berako 2 adingaberekin eta 13 urteko 3. batekin internet bidez egindako delituengatik. Halaber, epaimahaiak 20 eguneko lokalizazio iraunkorreko kondena ezarri dio kondenatutako irakasleari sexu jazarpeneko delitu arin batengatik eta beste 4 urteko zaintzapeko askatasuna espetxe zigorra amaitu ondoren Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusian errekurritu daitekeen epai batean. Fiskaltzak eskatzen zuena baino nabarmen txikiagoa da kondena, hain zuzen 22 urteko espetxe zigorra eskatu zuen, besteak beste 3 neska nerabe ordaintzeagatik sexu mesedeen truke. Informazioaren aria. El ALAB, UGT eta SK sindikatuek Tuor Reunidosen enplegu erregulazioko espedientea epaitegira eraman dute. Bakoitzak bere aldetik aurkeztu du demanda, baina antzeko arrazoiekin. Labek azpimarratu du zuzendaritzak ez duela informaziorik ematen eta are larriagoa iruditzen zaie langileen ordezkarien eskarei erantzuten ez dieten erakunden jokabidea. Lan erregulazio txostena ez dela ongi idatzi eta aldaketa asko eman direla ohartarazi dute sindikatuek. Ikuskaritzak lege iruzurra antzeman zuela diote behin-behineko langileen kontratuetan esaterako. Hori jakinik ere ikuskaritzak berak erabaki zuen legezko baldintzak betetzen dituela. Errekurtsoan elak eskatzen du espedientea baliogabetzat jo dadila edo gutxienez legarekin bat ez datorrela jo dadila. Labek jakinarazi duenez hasieratik salatzen ari direnari erantzuten dio ekinbide judizialak. Kontsulta epea ez zuten ondo hasi, ikusten da konjunturalitatea eta estrukturalitatearen inguruan ez daudela gauzak oso zehatz jarrita.
Bain zuzen UGT-ko eta SK-ko ordezkariek baieztatu dute euren sindikatuek enplegu erregulazioko espediente inpugnatu dutela eta bat etorri dira zuzendaritzari aurpegiratzean azken egunetan sindikatuekin harremanetan jarri ez izana. Komisiones Obrera sindikatua izan da legiterik jarri ez duen bakarra, sindikatu honek gainontzekoen aurka egin du, prozesuan zehar akordiorako aukera zegoela ikusirik langileen artean galdeketa egitea proposatu zutela aipatu dute, baina gainontzeko sindikatuen despotismo ilustratuarekin hitz egin dutela topo adirazi dute. Alik eta azkarren argitu dezala auzia eskatu diote sindikatuek epaitegiari. Eta enplegu kontuetan ere, basango dugu, ela sindikatuak aldarrikatu duenez, Euskal Herrian absentismoa 0% da, sindikatuak salatu duenez, absentismoari dagozkion iradokizunak patronalaren estrategia dira. Lan absentismoa, enpresa ehunaren arazo nagusietako bat dala diote, ez? Baina hau, langileak estigmatizatzeko estrategia huts bat besterik ez da. Narratibea ideologiko eta desitxuratu bat sortzeko estrategia bat besterik ez da. Hain zuzen, astelehen honetan bertan Antonio Garamendi, COE-ko presidenteak adierazi zuen absentismoa nabarmena dela. No se habla del absentismo. En España faltan 1.700.000 personas a trabajar, de los 18 millones que somos. Porque se habla de nosotros, pero nosotros, por ejemplo, queremos que los médicos haya más médicos, que funcionen mejor, queremos que la gente, que todo funcione mejor. Y sin embargo, tenemos 1.700.000 bajas al día. Ela sindikatuaren ustetan patronalaren diskurtso hori langile klasea estigmatizatzeko eta kontakizun ideologiko desitxuratua eraikitzeko estrategia bat da. Bain zuzen, BSK Steilasen etxalde eta 3 sindikatuek helduden apirilaren 28an lan segurtasunaren eta osasunaren nazioarteko eguna dela eta manifestazioa burutuko dute Donostian, absentismoaren gezurra salatuko dute, negozia langile klaseren bizitza babesaren aurretik jartzearen aurka. Mobilizazioa Donostiako bulebarretik irtengo da eguerdian, absentismoa gezurra ari du gure lan eskubideak defenda ditzagun lelopean eta Lakuako gobernuaren egoitzaren parean bukatuko da. Bertan Euskal Herrian 2025 lanean hildako 94 langileak izango dituzte gogoan eta sindikatuek adierazi dute ez dagoela absentismoari buruzko berririk gabeko egunik. Honela, iruzur orokortuaren ideia zabaltzen saiatzen dela patronala diote, enpresen bideragarritasuna eta osasun sistema arriskuen jartzen duten justifikatu gabeko bajena. Informazioaren aria. Kaleratzeak Stop plataformak salatu du familia kaltebera bat irungo etxe bizitza batetik botatzeko prozesua berriro jarri dela martxan, joan den otsailean hau bertan bera utzi ostean. PP, Vox eta Junts alderdiak jo dituzte egoera honen erantzunez. Zaloa badila. Gipuzkoako Stop desauziosek ostegun honetan ohartarazi duenez, bizitoki larrialdea eta tsunamia izango dira datozen egunetan joan den otsailean familia kalteberen etxegabetzen etenaldia luzatzen zuen dekretua indargabetu ostean. Kaleratzeak Stop elkarteak Donostiako bulebarrean eman duen prentsaurrekoan egin ditu adierazpenok, Rosa Garcia bozeramaileak etxegabetzeko arriskuan dauden Gipuzkoako hainbat familiatako kideek eta Euskal Herria Bilduko eta Elkarrekin Podemoseko hainbat ordezkarik besteak beste. Ekitaldian Alderdi Popularrari Voxi eta Juntsi egotzi die kongresuan ezkutu soziala luzatzearen aurka agertu delako sortutako egoeraren erantzukizuna eta plataformako bat irakurri du auzitegietan dagoeneko eskatu duten etxebizitzen edukitzaile handia kritikatzeko orain arte aipatutako dekretuak bertan bera utzi dituen etxegabetze demandak berriro martxan jartzeko. Egoera horren kaltetuen artean Donostian bizi den biztanle baten eta Irungo emakume baten kasuak aipatu dituzte. Kasu horietarako bizitoki alternatiba bat eskatu dute eta emakume horren kasuan 5 seme-alabaren ama dena, haren ustez Kutxabankekin 7 urteko kontratua sinatu beharko litzateke alokairu sozial batekin. Era berean Jaurlaritzari eta udalei eskatu diete premiazko neurria ausartak arditzatela alokairu sozialeko etxebizitza parke zaharkitu eta eskasa handitzeko eta adingabeak dituzten familiei kalean bizitzea galarazteko. Aipatuko dugu baitaren Nafarroako talde herrikoiek abiadura handiko trenak gelditzeko eskatzeko manifestua prestatu eta mobilizazioa deitu dute. Aurrekaririk gabeko mundu mailako krisi ekosozialaren testu inguruan adierazi dute herritarrak AHT-aren kontra azaltzen direla. Nafarrok ez dugula abiadura handiko trenik nahi. Eta horregatik alor guztietako Nafarroko kolektiboetatik
egin nahi dugu ekainaren 13an ekitaldi bat udaletxe ondoko Burgoseko plazan, adierazteko hori HTak herritarrontzako kaltea baino ez dakarrela eta hori gero eta gerikoagoa dela gaur egungo mundu mailako testuinguru honetan. Eta horri lotuta ere eta bultzada emateko jasotzen ari gara Nafarroa osoko kolektiboen, alor guztietako kolektiboen atxikimenduak. Bai herri mugimendukoak, bai kulturalak, kirol arlokoak eta bar. Eta, animatzen zaituztegu guztioi zuen taldeetan gaia komentatzera, aurka bazaudete bat egitera, eta ekainaren 13an, 12etan Burgoseko plazan ikusiko gara, Iruñan. Salatu dute munduko eliteek haien onura ekonomikoa eta sare klientelarrak langile klasearen bizi baldintzen aurretik jartzen dituztela. Abiadura handiko trenaren eraikuntzaren lanetan dagoen langile esplotazioa eta hauetan Euskal Herrian 13 langile hil izana axola ez zaiela gaineratu dute. Kordoban izandako istripua eta abiadura handiko trenaren inguruan dauden gorabehera ugari ere aipatu dituzte. Gaineratu dute HTren aldeko plataformaren helburu nagusia dela presio lobby gisa jardutea Nafarroako eta estatuko gobernuetan, baita makroazpiegitura honen eraikuntza gizarte mailan legitimatzea ere. 75 taldek egin dute bat aipatutako manifestuarekin. Ekainaren 13an, 12etan Iruñeko Burgoen plazan mobilizazio batera deitu dute. Goizeko 8 eta 21, bestelako kontu bat, oroimen kontu batean esango dugu Antonio Ortega Gipuzkoako gobernadore zibila eta Bebidasoko erresistentziaren antolatzailearen gorpuzkiak desobiratuko dituzte. Real Madrid futbol taldeko presidente izan alenetxi bada ere, Irungo karabineroen buruzagi izan zen 1936ko estatu kolpea jaso zenean, 1939ko uztailaren 15ean fusilatu eta Alakanteko hobi komun batean lurperatu zuten. Abuzturako aurreikusi dute, Alakanteko hilerriko 9. hobiaren desobiraketa. Bertan, Antonio Ortega Gutierrezen, zein 1929ko maiatza eta abuztua bitartean exekutaturiko beste 52 lagunen gorpuzkia daude. Aspe, Nobelda eta La Romana herrietako udalek sustatu dute ekimen hau. Antonio Ortegaren azken ardura Segurtasun Nazionaleko zuzendaritza izan zen, Juan Negrin sozialista gobernuko presidente zela, kargua Real Madrid futbol taldeko presidentetzarekin bateratu zuen, eta Antonio Ortega Burgoseko zen, baina Euskal Herriarekin zuen lotura Irundik dator, bertako karabineroen buruzagia zen, 1936ko estatu kolpea jaso zenean, gakoa izan zen, improvisazioen nagusi izan zen lehen erresistentzia armatu hartan eta hirian zeuden karabineroak errepublikarekiko leial mantendu ziren eta Ortegaren erreferentzialtasunak pisu handia hartu zuen. Jose Antonio Agirre lehendakari hautatu eta aurrengo lehen gobernu kontseiluaren aurretik gauzatu zen tropen ikuskatzean Gipuzkoako gobernadore zibil gisagon arren, Ortegaren patua Madrilen biltzen hasi ziren Euskal Miliziano Abertzale eta Ezkertiarren artean zegoen Milizias Baskas Antifascistas batalloiko buruzagia izan zelarik. Informazioaren aria. Eta nazioarteari dagokionez esango dugu, Israel, Gaza eta Libanon genozidian sakontzen ari dira, eta azken orduetan 21 lagun akatu dituzte. Suetena berdin zaiola dirudi eta bien bitartean Libanoko ordezkariekin hizketan ari direla azaldu dute, kazetariak umeak, larrialdi zerbitzutako langileak izan dira azken orduetan hil dituztenak. Libanoko gobernuak gogor gaitzetsi du Israel egiten ari den sarraskia eta gizateriaren kontrako krimenak direla adierazi du. Asteazkenean Al-Akbar egunkariko kazetari bat hil zuen tiroz egia ezkutatzeko nahita zilzuela Israelek salatu du Libanok. Nazioarteko komunitateari esku hartzeko eskatu dio Israelgo okupazioaren parte baitira kazetarien kontrako erasoak. Ostiraletik izatez suetena dago indarrean eta Washington Libanoko ordezkariekin bigarren bilera errondan esertzeko aden honetan krimenak ez dute etenik. Beste eraso batean bi aldiz bombardatu zuten Libano hegoaldeko eskualdea, alegia lehen erasoa egin eta hildako eta zaurituak hartatzera joan zirenak bombardeatu, hala gurutze gorriko profesionalak hilditu. Beirutek eraso guztiak geldierazteko eskatu du suetena errespetatu dadin. Israelek bestalde Hizbularen desarmea soilik mintzo du. Gazan ere erasoek ez dute etenik, umeak eta larrialdi zerbitzuetakoak dituzte jomugan, Magazi errefuxiatuen kanpalekuaren kontrako erasoak gauzatu dute, eta Jan Yunisen dron beirezko bombardaketa egin. Beit Laiha herrian ere 9 urteko umeak ditu armada sionistak. Israelek Ameriketako estatu batuen baimena nahi duela, esan du Iran harri arora eramateko. Hori esan eta berehala Teheranek aire defentsako sistemak aktibatu ditu.
Eta berriz, Argentinako lanaren apelaziorako auzitegi nazionalak sententzia bidez, Argentinako Javier Milei ultraeskuindarrak aplikaturiko lan erreformaren zati handi bat bertan bera utzi du. Sententziaren arabera lan erreformako zenbait artikulu bertan bera geratu dira, hala baina lehen instantzian izan da epaia eta auzitegi nagusira eramango duela errekurtsoa esan du prokuradoreak. Gobernuak lehenik eta ondoren kongresuak onartu zuen lan merkatuaren modernizazioa deitzen zaion lan erreforma sententziarekin haserre. Mintzatu dira berau babesten duten ultraliberalak. Bertan bera utzi dituen puntuetan enpresetan grebak egiteko murrizketak ezartzea aurreikusten zuen artikulua dago, horren bidez langileen asambleak gutxitzen ziren legez. Gainera, sindikalisten kontrako isunak aurre ikusten ziren. Eta esango du nazioartetik ere Kubak ez duela baztertzen Ameriketako Estatu Batuekin negoziak eta mai ofizial bat eratzea, baina aldi berean edozein unetan eraso etor daitekela eta prestatzen dabiltzala ere azaldu dute. Miguel Díaz-Canel presidenteak esan du zaitasun ekonomiko handiak dituzela eta euren sistema usteko alternatiben bila dabiltzala. Edozein momentutan erasotuak izateko prestatuta egon behar duela Kubak adierazi dio Miguel Díaz-Canelek Opera Mundi hedabide brasildarrari eskainitako elkarrizketan ez duela gatazka armaturik nahi esan du, baina subirautza nazionala defendatzeko edozertarako prest egon behar dutela. Kubaren defentsa estrategia herriaren gerra bezala definitu zuen. Washingtonekin elkarrizketak edukitzearen aldekoa da Miguel Díaz-Canel, beti ere Kubaren independentzia errespetatzen badu, krisi ekonomiko eta energetikoa geroz eta okerragoa da Estatu Batuen blokeoa gogortu ondoren. Los problemas que vive Cuba hoy son estrictamente afectaciones en su mayor dimensión, en su mayor proporción, a ese bloqueo injusto, a ese bloqueo genocida, a ese bloqueo criminal, aplicado durante más de 60 años, recrudecidos a partir del 2019 y ahora con un bloqueo energético. El bloqueo es responsable. El gobierno de los Estados Unidos es responsable de la situación que tiene Cuba. Y eso no implica que nosotros seamos complacientes. Urtarriletik Venezuelatik jasotzen zuten petrolioa blokeatuta inpaktu handia ari da eragiten Kuban. Itzalaldiak luzeagoak dira argindarra sortzeko zentralak geldirik baitaude. Errusiek berriki bidaritako petroliontziak egoera zerbait lasaitu duen arren beharra handia dago Kuban. Gutxienez 8 petroliontzi beharko lituzke hilero ekonomia mantentzeko. Informazioaren aria. Kirol aria, naiz irratian. Auditoria berri baten ostean Osasunak aitortu du 2024-2025 denboraldian egindako akatsak zuzendu dituztela, 2025aren amaieran aurkezturiko balantze ekonomikoan zifra eta datu berriak sartuta. Oñatzaizburu, egunon? Egunon Peleta entzulea, bai, esandakoa, ezta, auditoria bat aurkeztu zuten hasiera batean urte amaieran, gauzak ez zeuden ongi datuak eta beste enpresa bati eskatu zioten kanpo auditoritza bat egiteko. Osasunako zuzendaritzati zergako ordaindu ondoren beste 2 milioi euro gehiagotako defizita izan du Osasuna 2025ko ekitaldian. Gaizki egindako auditoria zuzendu du beste enpresa batek eta orain bai txostena publikatu du guztira Osasunak 75,8 milioi euroko zor finantziero osoa duetan bankoekin duen zuloa handitzen ari dira esan dezakegu nolabait. Beste kontuetan esan Azpeitiarrek omenaldi egin dietela Unai Marrero eta Oier Agirrezabalagari Realeko atezain eta prestatzaile fisikoari kopa eskutan. Unkituta Herritarrak plazan, unkituta Marrero ere harrera horrekin futbola oso azkar doala, eguneroko lanarekin badoa pixkanaka lurra hartzen esan du. Udala, herriko 2 futbol klubak, etxekoak lagunak eta inguruko guztiak eskertu ditu atezainak. Txoriak. Hor genuen, gehiago utzi ezkero gehiago horren. Oaindik laino hartin segitzik, edo ja deseatzen lurre hartzeko. Deseatzen lurre hartzeko, eta, nire rutina egin da, hain ez pixkanaka, nire guru pixke zentratzen, eta hola. Hori izan zen udaletxetik egindako hitzak, Txetxu Urbietak aurkeztutako ekitaldian, Marrero Pozik plaza oso beterik zegoen, txoria bestu zamaitu zuten ekitaldia, eta ondoren udaletxe barruan Azpeitiko alkatearen, Jon Oteiza Kirol Batzordearen eskutik oroigarri bana jaso zuten Marrerok eta Agirrezabalagak. Informazioaren aria.
Hauek nabarmenduta aurreragoaz eta goizeko 8:30 bidean aipatuko dugu Baionako Xingar Feriaren irabazlea Michel Istillar eletarra izan dela. Hogeita zazpi xingar aurkeztu dira, aurtengo Xingar Feriako Urdaiazpiko txapelketan, hauetako 14 baizik ez dira, txapelketarako onartuak izan, eta esaten genuen moduan Michel Istillar gelditu da lehen tokian, garaiak urtero 2 txerri erosten ditu, Lekornen txapelketan parte hartu duen lehen aldia izan da urtengoa, bere Urdaiazpikoa 1.700 eta 50 euroan saldu da enkantean, iaz baino dezente merkeago, 2025ean enkantearen errekorra egin zen, 2.700 eurora helduz. Eta naiz eta azokako jarduera izarra balen orduetan egin, eta bukatu Xingar Feriak zenbait ekitaldi izango ditu, gaurko zein astebururako. 1750. Qu'est-ce qu'on fait, les jeunes? C'est bienvenu à 1750 personnes d'autres au-delà de 1750. C'est fini à 1750. Adigé 1750. Informazioaren aria. Maiatzaren 14ean 125 urte beteko dira Orion Euskal Kostaldeko azken balea harrapatu zutenetik, urteurren berezionen bueltan udalak eta herriko eragilek ia hilabeteko egitaraua prestatu dute balearen eguna ospatzeko xedearekin. Mugarri nagusienetako bat Benitu Lertxundiri egingo zaion omenaldi izango da. Balearen egunak indar simboliko handia du oriotarrentzat, herriaren iruditeriarekin eta memoria kolektiboarekin estu lotuta dagoelako Anuska Esnal Orioko alkatearen esanetan. Hala, apirilaren 24 barkatu maiatzaren 17 bitartean kontzertu bereziak, hitzaldiak, herri afaria, artisau azoka, aurrentzako ikuskizuna eta beste hainbat kulturekimen bilduko ditu programak. Ekintza sortaren barruan, maiatzaren 16ean izango da festa nagusia, Balearen eguneko ospakizun handia, non 150 herritarrek baino gehiagok parte hartuko baitute egun horretako herri ikuskizunean. Maiatzaren 16ean beraz eta hoi bezala herri antzerkia izango da egunaren arratz nagusia. 12 laurden gutxietan hasita antzerkitxoak egingo dira herriko aldezarrean eta 12 aurrera Balearen eiza Moiara etorrera eta herritaren festa irudikatuko dira. Antzerkia, dantza eta musika uztartuta. Aurtengo programaren mugarri nagusietako bat izango da Benito Lertxundiren omenez egingo den kontzertua. Orioko musikariak 2024ean lagazion kontzertuak emateari eta Balearen egunaren testu inguruan aitortza egingo zaio bere ibilbide artistiko oparoari, omenaldi modura eta Inkarnatus Orkestra Sinfonikoa eta Euskal Herriko 4 aurra abespatza igoko dira taula gainera Lertxundiren abesti ezagunenak interpretatzeko. Omenezko kontzertuaz gain Benito Lertxundirekin solasaldia egingo da Arraun etxen, maiatzaren 7 aurrera. Eta aipatuko dugu baita ere zinemari dagokionez akademia propio izango dugula Euskal Herrian, zehazki ostegun honetan bildutako 150 profesionalek aho batez hartu dute erabakia. Euskal Herriko ikusentzunezkoen sektorea ordezkatuko du eta alor horretan aritzen direnei emango die zerbitzua. Zabaldutako harrean azaldu dutenez, sektorea indartu eta ikusgarri egiteko helburua duen proiektu kolektibo baten lehenazia da. Datozen egunotan erakundea formalki eratu beharko dutelenik izaera juridikoa emanez. Halaber, erabaki dute sorrera batzordeak izaera iraunkorra izango duela etorkizuneko gobernu batzordea aukeratuko duen lehen hauteskundeak egin arte. Orduan zehaztuko da akademiaren behin betiko egitura. Eta esango dugu baita ere Euskal Herriko Unibertsitatea martxan dela, udako ikastaroei begira zehazki 45. edizioan 133 ikastaro eta 29 workshop eskainiko dituzte, zaintza ardatz nagusi hartuta gizarte bidezkoago baterantz eta hain zuzen, pentsatzen duzulako gara lelopean, ezagutza kolektiboa eta elkarlana sustatzea izango dute helburu nagusi.
EHUko errektore Jose Ramon Bengoetxeak nabarmendu duenez, uda ikastaroek gutasuna indartu nahi dute, pentsatuz, elkarrekin pentsatuz, hausnartuz, alegia, denon artean bidea egiteko eta eskuartean ditugun erronka handiei erantzuteko. Programa Bilbon aurkeztu da eta ekainaren hasieratik irailaren amaierara bitartean garatuko da. Jarduerak Donostian, Bilbon eta Gasteizen egingo dira, baina baita beste hainbat udalerritan ere, hala nola, Aramaio, Ataun, Beasain, Bermeo, Gernika, Irun, Lesaka, Oñati, Ordizia eta Zaldibian. Gainera, Baionak mugaz gaindiko uda ikastaroen 5. edizio hartuko du. Akitania Berria, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa eskualdeko unibertsitate eta erakundeekin lankidetzan. BBVA Fundazioaren babesarekin ikastaro gehienak aurrez aurre egingo dira eta horietako 21 euskara hutsez izango dira. Programak ikuspegi integratzailea sustatzen du, pertsonak eta haien bizi baldintzak erdigunean jarriz. Lahanduko diren gaien artean daude ongizatea, osasuna, genero berdintasuna eta bizi itxaropenaren ondorioak. Halaber, ingurumen krisia, eraldaketa teknologikoa eta adimen artifizialaren inpaktua aztertuko dira, baita demokraziaren, justiziaren eta gobernantza ereduen erronkak ere. Eta Ameriketako estatu batuetan, aizeko agentek familia migratzaile bat banandu zuten unea, Karol Gutzi estatu batuarrak jasotako aurteko argazki gisa bezala identifikatu eta saritu du WordPress fotofundazioak. Trumpen migrazio politiken ondorien isla argia dago. Itxasolean. Miami Herald egunkariak argitaratutako argazkian, Luis aurrekari penalik gabeko ekuadortar migratzailea atxilotzen ageri dira immigrazio eta duanen kontrolerako zerbitzuko agenteak abuztuan New Yorkeko auzitegi batera joan ondoren. Bere emaztea eta 7 eta 15 urte bitarteko 3 seme-alabak atxekabetuta geratu dira etxeko mantenu bakarra zenaren atxiloketaren ostean eta berehalako zailtasun ekonomikoi eta trauma emozional sakonari aurregin behar izan diete epaimahaiak adierazi duenez. Argazkiak kazetari grafikoi sartzen utzi zitzaien Ameriketako estatu batuetako eraikin federal bakanetako batean atera zen. Gazi, 70 urteko fotokazetariak eta beste argazkilari batzuek beren hitzordu judizialetara zihoazen migratzaileen atxiloketak dokumentatu zituzten korridore batean. Epaimahaiak azpimarratu duenez, irudiak ez du kasu isolatu bat islatzen, baizik eta legezko prozedurak fede honez betetzen dituzten pertsonei eragiten dien politika bat sistematikoki aplikatzea. Bestalde, Gazi argazkilariak azpimarratu du errekonozimenduak familia askoren sufrimenduan jartzen duela arreta, baina baita duintasunean eta erresilientzian ere eta saria erretratatutako pertsonena dela adierazi du. Irudi irabazlea New Yorkeko auzitegietan egindako migratzaileen atxiloketei buruzko erreportaje zabalago baten parte da. Erreportaje horrek berak Ipar Amerikako eta Erdialdeko Amerikako historiak saria jaso zuen duela 2 aste. Urteko argazkiarekin batera, epaimahaiak 2 irudi finalista ere aukeratu ditu. Gazako zerrendako gosetea eta Guatemalako emakume indigenen justiziaren aldeko borroka islatzen dituztenak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta goizeko 8 eta 37 direla, errepidei ere begirada eskaini beharra diagu. Lander, une honetan badugu nabarmentzeko konturik? Ez dugu aparteko arazorik nabarmentzeko, Bilboko sarreretan zuden arazoak bertan bera geratu dira eta autopilaketak amaituta daudea da. Oso ondo, esango dugu eguraldiari dagokionez, temperatura beroak izango ditugula gaurkoan ere, hori bai, ez atzo bezain beste, lainoaren eragina badugulako. Temperaturei dagokionez, esango dugu, une honetan, 13 gradu dauzkagula Iruñala Gasteizen, 14 gradu Maule eta Baionan, 17 gradu Donibane Garazin, 19 gradu Donostian eta Bilbon berriz 20 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldia zertxoait ez egon kortu egingo zaigu ostiral honetan. Goiz partean, hodeiak erdimailako eta goi-mailako hodeiak ugariak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Bizkaian eta Araban. Bertan, zaparrada bakanen bat edo beste emango da, ezer gutxi hala ere, Gipuzko aldera ere zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aldiz, ateri utziko dio eta zerua argiago agertuko da. Arratsaldean hodeiek ugariak izaten jarraituko dute bereziki Kantauriar isurialdean eta mendebaldean, eta mendi kontraren batean, zaparrada txoren bat botatzea ez da baztertzen, hala ere gehienean mintzat ateri utziko dio. Pirineo kontran eta barnealdeko mendietan eta bero hodeiak garatuko dira, eta Pirineotan zaparrada isolaturen bat botatzea ez da baztertu behar, baina oso aukera txiki izango da. Gauean hori bai, Araba eta Bizkaia mendebaldean litekena da ekaizkutsuko zaparradak sartzea. Haizeak hegotik eta zakarantzean joko du egunaren lehen zatian, bereziki ipar partean, arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da eta lurralde osora zabalduko da. Bolada zakarrak utziz Araba eta Nafarroa hegoaldean, temperatura minimoek nabarmen xamar gora egingo dute. 12 eta 17 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz bera egingo dute, ipar partean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 20 eta 26 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan
Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Ziklismoa hitz egitera gatoz Euskal Herriko itzulia. Abian da duela. Leginan bera egin du bidea Pol Seisaz liderarekin batera. Alex Aramburu barnek aldetik indartsu garaipena eskuratuko du. Eta garaipena handia. Azelako lana. Alex Aramburu garaie. Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak Naiz Irratia. Ziklismoari dagokionez emakumezko itzulia Naiz Irratian, maiatzean juntatuko dizueguna gustora eta pasioz beteta gainera. Gertatzen denak gertatu ahala, zuei kontatzeko gaude Naiz Irratian. Gertueneko kontuetatik hasi eta mundu zabalera. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12:00 aurrera, informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz Irratia. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Rekondok gidatuta, kontatzera noazu Naiz Irratian. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz Irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Rege Fibe irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikaren ritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, Rege Sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak Naiz Irratian. Kondenatuz, plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi. Eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz Irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak.
Iaia, goizeko 9:09 gutxi, 30 segundu besterik ez, eta ostiral goiz honetan ere heldu zaigu analisi mailaren tenorea. Gaurkoan hautetxien analisi maila dugu, eta kontrol saio propio honetarako Bilboko estudioetan daude Xavier Jimenez, Ezker Anitzako kide eta Bilboko udaleko zinegotzia zein Urtzi Ostolozaga, EH Bilduko batzarkidea Bizkaiko batzar nagusietan. Egunon? Egunon, bai. Zer modu zabete? Ondo. Ederto, bai. Jadani barikua, ordune posteko arrazoi badeko guz. Hori da, bai, hala da. Baina alare lehenbizi, etxeko lanak egin barra dauzkagu, eta horren parte ere bada Eusko Alderdi Jeltzaleak ala PSek ez dutela. Euskara arloko adostasunik, eneko Anduezak aste honetan iragarri du, enplegu publikoaren legearen erreforman oso zail ikusten dutela akordioa lortzea, Joseba Díez Antxustegi Jeltzaleak desadostasunak baieztatu ditu. Enplegu publikoaren legean hizkuntz eskakizunak babesteko EAJ eta PSek denborak luzatzea eskatu diote legebiltzarreko mailari, desadostasunen judiko izan da hau eta eneko Anduezak akordio lortzeko zailtasunak baieztatu ditu. Oraingo momentuan, mai gainean dugun beraien proposamena ikusita, ez dugu ikusten inungo margenik akordio batetara ailegatzeko. Joseba Díez Antxustegi legebiltzarreko jeltzaleen bozeramaleak desadostasunak baieztatu ditu, hala ere ez ditu ateak itxi errealismoa lehenesten bada. Gure eredua da posibilista, errealista, pragmatikoa, ez? Erantzunak mai gainean jarri nahi dituen eredu bat. Pasaden astean Euskal Herria Bilduk beste proposamen berri bat helarazi zien PSE eta EAJari denen posizioak gerturatzeko. Naiz irratian Peio Etxendianok azaldu du beraien proposamena ez dela maximalista eta deitoratu du orain arteko euskararen baitako kontsentsuak galdu egin direla. Zango nuke orain arte konsensua nonbait egon baldin bada, bi gauzetan egon dela. Administrazio euskaldun egin behar da, elebidun izan behar da. Modu progresiboan baina egin behar da. Eta bi orain arte, derrigortasun indizea gutxieneko referentzia gisa konsideratu izan da. Gero torri dira, auzitegiak eta esan dute hori, gehienezko edo maksimozko referentzia bat zela. Elkarrizketan, EH Bilduko legebiltzarkideak gaitzetsi du EAJ eta PSE xestra politikoan murgilduak daudela amankomuneko helburua dutelako exekutiboetan mantentzea. Horren adibide, desadostasunak esparru publikora eraman dituztela. Publikoki konfirmatu du guri pribatuan jakinarazi digutena, ez? Hortxe, jazoera, esango dugu ere apirilaren 29 bukatzen dela, ekimen honi zuzenketak aurkezteko denbora tartea eta honi buruz hitz egitea gustatuko litzaiguke gaurko honetan. Zekit, jakin nahi dugu, nola ikusten dituzuen, posizio ezberdinak, gobernua babesten duten alderdien arteko banaketa hori. Xabi, zurekin hasiko era. Bueno, nik uste dut, eta aipatu egin da, orain arteko kontsentsuko proposamena izan dela, eta da bai, gaur egun indarrean dagoen bai enplegu publikoaren euskal legea, baita euskal sektore publikoan euskararen normalkuntzarako dekretua dira amankomuneko espazio hori, goratu beharra dago dekretua 2024koa dela, hau da, ez dela larregi pasatu onartu izan zenetik, eta egia da bai, hor, bete beharreko indizeen inguruko eztabaida juridiko egon dela, eta horrek zenbait epai ematera bideratu dauela. Hortaz, hor badago, kontzeptua edo aklaratzeko behar bat, eta nola baita horri so egiten dio ziurtasun juridikoaren eztabaida hori. Baina egia da bai, orain artekoa kontsentsuzkoa izan baldin bada, orain artekoak argitzeko lan hori kontsentsuzkoa ere izan behar dela. Akordio zabal horri eutsi egin behar zaiola. Aldaketak sartu nahi baldin badira, aldaketa horiek ez bakarrik gobernua osatzen duten indar politikoekin, baizik eta nik uste dut oroar eragile askorekin eztabaidatu behar direzela, eta euskerak eta euskara normalkuntzak merezi dagoelako. Lan sakon hori burutzeak eta kontsentsu hori eusteak. Azken batean, 2 urtetan,
bueno, ez dizerako horren beste aldaketa egon, baina gauzak ulertzeko erak edo aldatu direla ematen dagoelako. Eta hori argitu eta landu behar dela uste dugu. Urtzi? Bai, sabidoan bide beretik uste dugu kontsentsu ahalik eta zabalenak izan behar direla. Egoera berri hauetara egokitu beharra daukagula, eta oraingoz behintzat ez da parlamentuko bigarren indar politikoarekin kontatzen, ez da negoziaketa mailo, guk proposatzen dugun negoziaketa maila ez dira esertzen gobernua sustengatzen duten bi alderdi horiek, eta horrek argi uzten du kultura politiko baten falta, adostasun zabaleagoetarako kultura politikoaren falta, baina badago beste proposamen bat mahai gainean, guk ez duguna kontsentsuzkoa izan daitekeena, bigarren proposamen hori Ezker Soberanistaren bada, segurtasun juridiko gehiago ematen diona, adituek horrela adierazi dute, eta, guzti dugu, epea gainean badugu ere, tartea dagoela, negoziaketa horretarako borondatea badago. Eta argi geratu da, Anduezak aste honetan argi adierazi du, ez dagoela PNV-ren Eusko Alderdi Jeltzalearen proposamena adosteko modurik. Beraz, uste dugu, hau desblokeatu beharra dagoela, eta mailan ezeri beharra dagoela beste alternatiba bat aztertzeko. Beste alternatiba horrek 3 oinarri dauzka. Eskubide linguistikoak errespetatzea, oinarrizko eskubideak beraz, eskubide fundamentalak, horrela adierazten du nazioarteko eskubideak, hizkuntza ofizial bien arteko berdintasuna bermatuko duena, eta normalkuntzan modu pragmatiko batean empatiaz eta sentsibilitatearekin realitate ezberdinak jasoko dituena. Honek eragina izango du aurrerantzean enplegu publikoan sortuko diren gatazka berriekin, eta uste dut hori blindatu beharra dagoela, eta gatazka horiek epaitegitetik datozen ofentziba, euskararen aurkako ofentziba hori ez da bakarrik Eusko Jaurlaritzaren enplegu publikoan ezartzen, baizik eta baita aldundietan eta bai udaletan ere, eta gogoratu beharra dago zenbat udal kudeatzen dituen EH Bilduk kasu honetan, eta aldundietan eta Eusko Jaurlaritzan ere alternantzia izan daiteke aurrerantzean. Horre, aipatzen zenuten kontsentsu hori lortzeko lan egin behar da, negoziatu behar egin behar da, Xabi zuk ere aipatzen zenuen kontsentsu hori lortzeko bidean eragileak ere bai, ez dakit ikusten duzue, zuen alderdiak ikusten dituzue lan horretan, eta ondoren, Urtzi zuretzat galdera bat aipatzen duzunean hor, ez direla negoziaketa maila sartzen ze gertatzen da. Dagoela zero erantzuna, zertarako ez, Xabi, zurekin hasiko era. Bai, argi dago Urtsik aipatu dituen irizpide horiekin bat gatozela, nolabait hasierako kontsentsuetan zeuden ideia direzelako. Kontua da kontsentsu horiek ideia potolo edo jo beharreko ideia horietara nola zehazten diren testuan, eta hor dago gure ustetan arazoa. Bajatzen garenean letra txikira eta ulertu egiten dugunean, esaterako dekretuko 25. artikulak bete beharreko indizio horiek nola esartzen dituen eta hor egon da ez ulertua edo hor dago epaitegitatik egin den beste irakurketa bat, eta beste irakurketa hori nola zehaztu eta legean nola zehaztu, txuribiltz jarri, argitu, horren inguruan sortu den eztabaida. Esaterako, eta lehen aipatu egin dut, egon dira behar ginen ordezkari diren zenbait sindikatu, hor zegoen planteamenduarekin bat datozela, ulertuta horiek indizeak zirela gaur egun administrazio ezberdinetan, ezberdinetako herri edo esparruetan dauden maila soziolinguistikoari erantzuten dioten beharrizanak kubritzen dituzten indizeak. Beste batzutan, ez da horrela izan, eta gainera indize horiek dekretuak berak aurre ikusten du indize
nolabait mugikorrak direla. Hau da, gizartearen edo ordezkatzen den, administrazio horrek ordezkatzen dituen gizartearen edo herriaren indize soziolinguistikoak aldatu ala, eurek be aldatu egin daitezkela. Eta hori da, enplegu publikoaren euskal legean eta 2024ko dekretuan ezartzen zena. Hori aldatu nahi baldin bada, zehaztu eta bestelako eredu batera joan behar baldin bada, nik uste dut aurreko kontsentsuetatik aterata kontsentsu berriak eraiki beharko direzela. Baina kontsentsu horietan, eta euskararen mailan diodanean herri kontsentsuak izan behar dira, ezin dira bakarrik 3 alderdi nagusiak egon. Beste eragile batzuk ere, eta beste alderdi politikoek ere ekarpenak egin beharko dituzte, sindikatuek ere ekarpenak egin beharko dituzte, euskararen aldeko elkartek ere ekarpenak egin beharko dituzte, eta nik uste dut eztabaida beste maila batera eraman beharko dugula. Maila zabalago, eta nik uste dut aberasgarriago batera eraman beharko dugula. Horti? Bai, argi dago, beste sujeto batzuk hemen sartu beharra dutela, dagoeneko lanean legebiltzarrean aspaldetik ari dira, azken mugaraino, azken muturreraino heltzen ari gara, eta arduraz ikusten dugu, eta uste dut arduraz jokatu beharra daukagula. Adituei, euskalgintzari, euskal sindikalgintzari entzun behar diogula. Eta arduratsuak izan behar garela, hori uste dute badela goiburu apur bat, ez? Eta dagoeneko negoziaketa bat proposamen baten gainean blokeatuta badago, beste bide batzuk harakatu beharko dira. Eta uste dut gobernuko alderdietariko bat oso argia izan dela asteon, beraz, denborarik aldu gabe, beste bigarren bidea. Ez dago besterik, 2 proposamen daude mai gainean, bat dagoeneko alboratua bada, gehiengorik ez badu, bigarren arakatzen hasi beharko da. Eta bigarren horrek, badu, uste dut, kontsentsu zabal baterako modu bat, eta badu baita, ez lehen esan bezala, adituen oneritzia. Eta hori da behar duguna. Blindatu, aurrerantzean, orain gutxi, azkenengo hilabeteetan, epaitegitan gertatu ez direnak, berriro ez gertatzeko. Eta Euskal Herritarrok, izan ditzagula gure eskubide linguistikoak bermatuta aurrengo hamarkadetan. Horretaz ari gara. Eta urtzi horre egiten izun galdera zehatz hori aipatzen zenula, ez direla negoziak eta maira sartzen esan duzunean, EAJ eta PSeri referentzia eginez zer gertatzen da. Dei egiten da, mezuak bidaltzen dira, horre elkorrean ere irakurri nuen, pasilloetako elkarrizketa edo kafeetatik apartez dagoela zer. Bai, pasilloetako elkarrizketa informal horiek importanteak izaten dira, gero publikoak diren horietara heltzeko noski, baina uste dut hemen badirela alderdi batzuk alderdikeriaz ari direnak eta ez herri arduraz. Eta bai lege honetan eta bai etorriko diren beste erronka askotan ere herri bezala pentsatzen hasi behar gara, garai gogorrak bizitzera pasatu gaitezkelako, eta arduraz jokatu behar dugu, eta batzuetan siglak alde batera utzi eta kontsentsu zabalak bai gaineratu behar ditugu, herritarren zerbitzura gaudelako eta herritar horrek babestu behar ditugulako. Kasu honetan, euskaldunak babestu behar ditugulako. Agerian geratu delako daukagun babes falta ikaragarria. 2 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen. Eten txiki bat egingo dugu. Zazpi dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5.
Donostialdea, 83,8. Gernika, 86,7. Leitza, 85,1. Bortziriak, 103,1. Urola, 91,8. Goierri, 102,2. Legazpi, 94,6. Piztu eta entzun naiz irratia. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira, Global Sumut flotilla 150 handitu da Italian, dozenaka ontzi gehiago gehitu baitira Gazaradoan flota zibilean, Sirakusako flotarekin bat egin dute, eta orain, misioak jada, iazko tamaina gainditu du, azken portuetara heldu aurretik. Lander Martínez, egunon? Egunon, 2026ko apirilaren 23an, ostegunez Global Sumut flotilla eskaladaren fase berri batean sartu da Bartzelonatik eta Italia osotik etorritako ontziak Marina di Sirakusan elkartu direnean, Gaztara bidean jarraitzeko prestatzen ari den flota bateratu eta nabarmen handituz. Italian 25 ontzi gehiago gehitu direnez, flotillak iazko misio osoaren tamaina gainditu du, nazioarteko parte hartze gero eta handiagoa eta Gazaren gaineko Israelen blokeo ilegalari aurre egiteko presio zibilaren areagotzea erakutsiz. Oraindik 2 portu gehiago geratzen dira eta ontzi gehiagok bate egitea aurre ikusten da. Sirakusako bateratzea mugarri logistiko bat ez ezik adierazpen politiko bat ere bada. Flotilla ez dago geldirik azten egokitzen eta aurrera egiten ari da. Gazako krisi humanitarioa larriagotzen ari denean, Global Sumut flotillak indarra pilatzen jarraitzen du mugen gainetik Italiatik datozen ontzi berriek misio itsasoan presentzia zibil are sendoagoa bihurtuz blokeoak gozea eta zigor kolektiboa normaltzat hartzeari nazioartean gero eta gehiago uko egiten zaiola derakutsiz. Hau nabarmenduta egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Peile, egunon entzulei ere. Hileko azken ostirala dugu gaurkoa eta asteko esatea honen baitan sareko 27 batzar dituela aurre ikusita han eta hemen uneko egoera aztertzeko. Ostiral honetako Gasteizko Legebiltzarreko kontrol saioan bestalde aipagai izango dituzte besteak beste medikuak atxilotuen jatorria edo tasa turistikoa. Gaurkoan ere, Naparraren senidek informazioa zabalduko dutearen atxiloketa hilketa eta desagerpenaren inguruan, Gasteizko etxebizitza sindikatuak bestalde kasu zehatz baten berri emango du etxetik kanporatu nahi duten indarkeria matxistaren biktima batena eta 2 alaba adingabeena. Azpeitian Euskaltzale independentiston topaketa abiatuko da ostiral arratsalde honetan, eta bestalde elak eta alabek prentsaurrekoa eskiniko dute Bilbon euskaraz bizitzeko eta lan egiteko eskubidearen aurkako oldarraldi judizial politiko eta sindikalaren aurrean irakurketa politikoa plazaratzeko eta hurrengo pausoak zeintzuk izango diren azaltzeko. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak berriz prentsaurrekoa egingo du Gasteizko Legebiltzarraren parean lanbidarteko gutxieneko soldata propioa dela eta mobilizazio berriak iragartzeko, Nafarroako sindikatu medikoak prentsaurrekoa emango du eta ekonomia aipagai hauekin amaitzeko Eudelen udalitz akordioaren baitan negoziazio maila egingo dute. Kirolarloan Oiartzabal eta Gorrotxategiri omenaldia egingo diete iluntzean Eibarren eta ordu berean Eibarrek berak partida du Albaceteren aurka. Kulturarloa amaitzeko bete-betea dator gaur esate baterako San Ferminetako kartel finalistak aurkeztuko dituztela aipatu dezakegu. Kilometroaken abestia ere aurkeztuko dute gaur, Next Museumen Regreso al Futuro erakusketa, Argiaren itzala Laboratorio de Danza Santelmo Museoan eta Bilboko Alondigako Golem zinemetan filmak euskaraz programa aurkeztuko dute. Gainera, Donostiako Giza Eskubideen zinemaldiaren baitan, Suzia filmaren pasean eta osteko prentsaurrekoan izango da naiz. Hoiek gaurko espero ditugunak. Egongo da zer esana gaurkoan. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pei.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okinezune honetan lasaitasuna da nagusi eta eguraldiaren berri emateko esango dugu, lainoak nagusitzen ari direla Euskal Herrian, Gasteizen jantjaren bat edo beste badugu eta Maulen ala Donibane Garazin baita ere, temperaturak epelak eta beroak kostaldean nagusiki, une honetan 13 gradu Gasteizen, 14 Iruñean, 16 gradu Maule eta Baionan, 18 gradu Donibane Garazin, 20 gradu Donostia ala Bilbon. Xetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldia zertxoait ez egon kortu egingo zaigu ostiral honetan. Goiz partean, hodeiak erdimailako eta goimailako hodeiak ugariak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Bizkaian eta Araban. Bertan, zaparrada bakanen bat edo beste emango da, ezer gutxi hala ere, Gipuzko aldera ere zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aldiz, ateri utziko dio eta zerua argiago agertuko da. Arratsaldean hodeiek ugariak izaten jarraituko dute bereziki Kantauriar isurialdean eta mendebaldean, eta mendi kontraren batean, zaparrada txoren bat botatzea ez da baztertzen, hala ere gehienean mintzat ateri utziko dio. Pirineo kontran eta barnealdeko mendietan eta bero hodeiak garatuko dira, eta Pirineotan zaparrada isolaturen bat botatzea ez da baztertu behar, baina oso aukera txiki izango da. Gauean hori bai, Araba eta Bizkaia mendebaldean litekena da ekaizkutsuko zaparradak sartzea. Haizeak hegotik eta zakarantzean joko du egunaren lehen zatian, bereziki ipar partean, arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da eta lurralde osora zabalduko da. Bolada zakarrak utziz Araba eta Nafarroa hegoaldean, temperatura minimoek nabarmen xamar gora egingo dute. 12 eta 17 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz bera egingo dute, ipar partean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 20 eta 26 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Hemen dira Gatikako San Marko jaiak, oroitzapena aztezinak sortzeko prest gaude. Apirilaren 24tik maiatzaren 3ra aukera zabala izango da. Kontzertuak, umentzako jolasak eta aurten berriz itzuliko den azoka, bere 24. edizioa beteko duena. Zatoz Gatikara, jaigiro ederrean elkarrekin gozatzeko aukera paregabea izango dugu. Gora San Marko jaiak! Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Galdera azkarra, Euskalkiak irratian bai edo ez? Ez. Ez, hemen esegun, karo, zuek ez. Txorroxin irratian? Ez, zuek ez. Zergatik? Gidariak zaretelako. Eta euskera bai. Zuzen jatorre eta perfektuan hitz egin behar dugu? Alden zuzen. Saiatu naiz pixkaten edo ez dakit ateritzen, baina gero junitzen. Bai, hori ikasi egiten. Bale, ikasiko dugu orduan. Ikasiko dugu. Hori bai, horraino. Txorroxin irratia lokala da. Orduan bai. Eta guri Euskal Herri osoak entzun dugu. Hor aldatzen da. Bueno, gure euskera zuzen jatorre eta perfektu honekin, gure denbora amaitu zaigu, Iker Gurrutxa Zuimendirekin egon gea. Egon gara. Pita Piku, aste artero 6etan, Naiz Irratian eta Naizen YouTube kanalean. Informazioaren aria. Goizeko 9:08, Salburuko Harrera Sareak 1000 errefuxiatu hartatu dituela jakinarazi du instituzio publikoen geldotasunaren aurrean. Zehazki, instituzioak gauzatzen ez dutena, beraien bizkarren hartu dutela salatu dute. Asier Etxenike, Salburuko Harrera Sareko kidea da, egunon? Bai, egunon. Pasaden udan, Maliko errefuxiatu talde bat heldu zen Gasteizera, eta esan genezake akaso hor dela, Harrera Sarearen abia puntua. Nolatan hautatu zuen pertsona talde honek Gasteiz?
Bueno, oker ez banaiz, segurazki jendeak buruan eukiko du aurreko udan 10 gertatutakoa, ez? Eta hor nola bertan ere bai, bertako bizilagunak, azkenean, udarantzear antolatu ziren pixkat, hor ere agertu ziren militarrei horiei erantzuna emateko, eta oso dinamika polita piztu zuten, eta bereziki eraginkorra, ez? Nolabait, beraiei, pertsona horiei irtenbide bat emateko. Garai bertsuan ere Gasteizen agertzen hasi ziren, eta, pixkat guk egin dugun harremanetik ateratzen dugun ondorioa bada, hori, ez? Badirela oso perfil ezberdinak, bertara etortzen direnak, baina faktoretako bat bada nolabait Frantzian gogortu izana, bertan beraien egoera regularizatzeko baldintzak, eragin duela, kasu honetan, partikularki, Malitik etortzen diren pertsonak edo Malin jaiotako pertsona hauek, Frantziatik ari direla iparraldetik hegoaldera etortzen, nolabait hori delako burokratikoki orain daukaten aukerarik biableena beraien egoera regularizatzeko. Asiloa lortzeko eskatzen zaien baldintzetako bat delako, nolabait Europa zapaldu duten lehenengo lurraldean eskatu behar dutela. Eta lehen Frantzian beste baldintza batzuk bazituzten bertan regularizatzeko, baina horiek gogortu direnean nolabait asiloa da geratu zaien aukera bakarra, eta beraz Frantziatik ere ari dira nolabait Euskal Herriko hegoaldera etortzen, eta beraz nolabait mugatik gertuen dauden lurraldetara etortzen dira, eta horregatik hori da faktoretako bat hemen, bai bere momentuan Donostian, edo orain Gasteizen ere, orain aurreko udatik ere, Gasteizen ere kontzentratzearen arrazoietako bat. Zenbat lagun hartatu dituzu, esan zuen okerrez banago 1000 inguru, ezta? Hori da, aurreko udaratik, orain guk nolabait sare bezala antolatu gara, eta modu horretan ari gara funtzionatzen azkeneko 4-5 hilabeteak, baina horren aurretik ere bizilagun ezberdinak, elkarte ezberdinak eta modu ezberdinetan badaramatzagu nolabait, badaramagu urte oso bat. Eta bolada guzti honetan, oso modu ezberdinean, erantzun ezberdinak ematen joan gara, eta azkeneko 5 hilabeteetan, hori ez, nahiko modu egituratuago batean, lortu genituen loleku batzuk, egunero dutxatzeko espazio batzuk, janaria, arropak, eta zehaz ezberdinak. Eta ez dakau hola zehatz-mehatz zenbaki zehatz bat ematerik, baina bakarrik hori ez, azkeneko 5 hilabetetan, praktikamente gauero, 50 pertsona artean erabili dute gure lolekuak edo horiek konpartitu ahal izan ditugu. Horretaz aparte badakigu ere bai, beste batzuek hostaletan edo beste etxe batzuetan eta ere lortzen dutela nun lo egin. Eta gutxi gora bera kalkulatzen duguna da hori, ez? Urte guzti honetan eta guk bertan lanean ibili garen tarte horretan, segurazki 1000 pertsona baino gehiago ibili direla gora eta bera. Horre pentsatzen dute antolatu ostean eta horre 10 laguna hartatu ostean ere, Mali ez ezik bestelako lekuetako errefuxiatuen berri ere izango zenuten, bestelako kasuistikak, topatu duzu alako bestelako zaurgarritasun egoerarik? Gurean partikularki baten bat solte bai, baina oroar malitarrak dira, bertan elkartzen direnak, gero badakigu hori, asiloa eskatzen dutenak, gehienak ez direla hain zuzen malitarrak, baizik eta normalean Hego Amerikarrak, baina beraiek antza kontatzen dute, ez? Bestelako sare batekin bertan, edo bertako berain komunitateko jendearen bidez edo, lortzen dute, nun lo egin, eta bestelako baliabide komunitario batzuk eskuratzen dituzte. Hauen kasuan, segurazki hori, nolabait nahiko berria izan daitekelako, beraien mugimendu hauek edo, eta oraindik ez dute kontatzen bestelako sare informal batzuekin edo, eta inkluso ere, segurazki, beraien egoera larriagoa delako, egoera sozioekonomikoa eta bar, eta prekariagoa etortzen diren baldintzetan aitako askoren kasuan,
segurazki horregatik ere, baldintza oraindik eta okerragoak dituzte, eta horregatik ikusten ditugu kalean, ez? Babes sistemara sartzeko Polizia Espainolaren komisaldegi aurrean gelditu izan dira askotan pertsona hauek. Oinarrizko arazoa zein litzateke? Hartatuak izan artean etorri eta horre komisaldegitik pasarteko denbora tarte horretan limbo egoera antzeko batean gelditzen direla? Hori da, erabat, ez? Nolabait eskubide ikuspegi batetik sarbide minimo bat eduki ahal izateko lehenengo baldintza beraien kasuan hori bera da, ez? Hitzordu bat edukitzea, kasu honetan Polizia Nazionalarekin, nolabait asilo eskaera hori egin nahi dutela edo hori abiarazteko, ez? Eta hori gabe, printzipioz daude kalean, modu irregularrean, eta bestelako inolako eskubideri gabe, edo hartatuak izateko inongo baldintzari gabe. Eta kontua da, lehenengo hitzordu hori lortzeko administrazioak berak sortzen duela tapoia, esaten duguna, ez? Momentu honetan, Araban, 21 hitzordu banatzen dituzte, astean. Eta astean, esaten dugunean da, aste honetan 20 banatzen baituzte, igual hitzordu hori izan daiteke, hemendik hilabete batetara, 2 hilabetetara, doana delakoa, baina hitzordu hori gabe ez daukate aukerarik bestelako errekurtso batzuetarako, ez? Zehar errefuxiatuak edo kudeatzen dituzten egoitzak edo bestelako kontu batzuetarako. Eta gau, 20 hitzordu banaketa hori da, lehen esaten genuenaren logikan, ez da soilik Malitik etortzen diren pertsona hauentzat, da asilo eskaera tramitatu nahi duen edozein pertsonarentzat, ez? Orduan, hor dago oso ate estu bat pertsona askorentzat, eta orduan asteak eta asteak pasatzen dituzte beraiek hitzordu hori eskuratzeko, eta gaur egun Araban hitzordu hori online egiten den eskaera bat da. Beraz, ez duguna ulertzen da zergatik muga hori eta zergatik besterik gabe hitzordu hartu, naiz eta gero X denborara izan, baina hori da apur bat ulertzen ez duguna eta salaketaren lehenengo puntua, ez? Hor sortzen delako erabat bai eskubideen ukazioa eta bai kale egoera hau eragiten duen faktore nagusia. Eta, noski, jakin da kasuistika ala dela, ez dago ezer aurreikusia hor behin-behineko denbora tarte horretarako? Ez dago ezer, ez, hori da kontua. Behin hitzordua lortuta, badaude zerbitzu sozial batzuk, badaude bestelako rekurtso batzuk eta bar, baina nolabait administrazioak ulertzen du zuk ez badakazu hitzordurik, ez daudela ezer eskatzen, eta beraz, egon zaitezkela hemen de paso edo dana delakoa, ez? Orduan nolabait lehenengo hitzordu hori da klabea bestelako urratsu guztietarako. Eta jakin dugu, publikoki salaketa egin ostean jaso duzu erantzunen bat administrazioen partetik? Momentuz, ezerrez, salaketa iteaz gain, eta ez da lehenengo aldia, erakunde ezberdinekin eta eragile ezberdinekin, eskatu genuen, halako mai interinstituzional bat, ulertzen dugulako kasu honetan erakunde ezberdinek dituztela ardura ezberdinak, eta horiek nolabait koordinatu egin behar direla, badakigu gauzaren bat edo beste, iazko udaratik eta beraien artean ere bilduta egon direla eta gauzaren bat edo beste egin dutela, baina oso argi daukagu urtebete pasa denean hor soportaletan dagoen egoera ez dela aldatu, ez duela hobera egin, eta beraz beste zerbait beharko dela, eta horregatik nolabait mai horren osaera eskatzen dugu, eta mai horretan egotea bai erakundeak, baina baita ere bertan lanean gabiltzan eragile ezberdinak, ez? Zehar refuxiatuetatik hasita, gu edo behar den eragileekin. Asamblada ere deitu duzue, maiatzaren 4ako jakin dugu, zer espero duzue? Bueno, printzipioz berez, astero daukagu nolabait asamblada bat, ostegunetan, auzo-elkartean, baina, asamblada hauek oso operatiboak izaten dira, ez? Astero egoera berriak aurkitzen ditugulako, astero erantzun berriak eman behar dizkiogu, bertan suertatzen diren egoera horiei, baina nolabait bai finkatu nahi genuen, apur bat, nahiz eta asamblada irekiak izan asteroko hauek,
pixkat, jende berria ere modu txukunean hartatzeko, bolondresare honetara, holako data zehatz bat, ez? Eta, hori da pixkat gure asmoa, maiatzak 4 horretan berri hori nolabait salto bat ematea sare honetan, oroar oso harrera ona jasotzen ari gara, eta egia da, praktikan astero ari dela jendea gehitzen sarera, oso modu ezberdinetan, eta oso bolondrez funtzio ezberdinak betetzeko, izan daitekena gauzak janaria, ropa, golako kontuak biltzetik, turno ezberdinak egitetik, pertsona batzuk medikutara laguntzea, edo interpretazio lanak egitea, edo, pixkat oso funtzio ezberdinak daude, eta jende asko badabil, horietako bakoitzari erantzuten. Eta hori, maiatzak 4 horretan nahiko genukena da, pixkat, beste urrats bat eman, eta jende gehiagoengana iritsi, eta dagoeneko idazten ari zaizkigun horiei ere, pixkat, modu antolatu eta ordenatu batean, harrera hori eman alizatea, pixkat egitura, modu funtzional batean ere funtzionatu alizateko. Eta zehazki, atzokoa nolakoa izan zen? Atzo, orain eguraldi ona daukagu, eta horrek ere asko laguntzen du. Kalean egun osoa ematen duten hauen kasuan ere umorea ere, pixkat hobea da. Eta, atzo gutxi asko egun normala izan da, ez? Bi aste azkeneko aste honetan 2 emakume agertu dira, eta orduan horrek ere, gauza batzuk moldatzea ekartzen du, eta, pixkat, aste honetako berria gehien bat hori izan da, ez? Eguraldi ona, lasaiago, 2 emakume berri, eta gero gure kasuan arabarrak garela, datorren astean oso aste berezia daukagu, jende bat ere oporretan, eta orduan pixkat guzti horretara egokitzea, ez? Baina, kasu aste honetako bera, esaten nizuena. Astero gauza berria gaude, dena egokitu beharra dago, revisatu beharra, astero, eta aste hau ere horrela izan da. Adi izango era. Asier Etxenike, Salburuko Harrera Sareko kidea, eskerrik asko gunean izategatik. Ni esker zuei. Argi gelditu zaigu, zein den arazoaren muina, Xabier eta Urtzi, horre heltzen dira pertsona errefuxiatu hauek, eta hor hitzordua izan bitartean, edota hitzordua izan eta una heldu bitartean horre limbo egoeran gelditzen dira, ala hitzori erabili dugu. Ez dakit, zer iruditzen zaizue arazo hau, Urtzi, zurekin hasiko era? Lehenik eta bain eskertu eta aitortu nahi diete lan honetan ari diren herritarrei, borondatez ari diren herritar hauei, administrazioa heltzen ez den toki horietara heltzen ari direlako, eta gutxienekoak behintzat, alik eta ondoen bermatzen ari direlako, eta gero uste dut administrazioa ez dagoela dagokion tokian, kolapsatu egin duela, ezinezkoak diruditenak jartzen dizkietela oso zaurgarriak diren pertsona hauei aurrez aurre, eta uste dut, esaten den bezala, pila jarri behar dituela, mai instituzional hori alik eta lasterren deitu behar duela, mai horretan zehar bezalako eragileak, herritar hauek presente egon behar direla, eta azkartasuna exigitu behar zaiola administrazioari deritzot oinarrizko eskubidez ari gara, ezin daiteke gurea bezalako herrialde batean horrelakorik gertatu, ezin dugu onartu kalean eskubiderik gabe halako herritarrik izaterik, eta uste dut aldaketa sakonak egin behar direla, azkar egin behar direla, lehenbailen egin behar direla, eta ezin dugula permititu gurea bezalako herrialde batean harrelakorik gertatzen egoterik. Badirudi nahita egiten direla, aste betean hitzordua eman eta handik hilabetera. Ezke hau azkarrago izan behar da, hori uste dute dela hitza, azkartasuna. Xabi? Hemen
arazo konplexuek erantzun konplexurik errazik ez daukat, ezta? Erantzunak beti konplexuak dira. Eta aldi batetik argi geratu da, guzti honen arazoaren muinean ere, orain arte eraiki izan den Europa gotorleku hori dagoela. Frantzian eskuinak eta ultraeskuinak izan duten gorakada, eta enago bakarrik politikoki edo parlamentoi buruzari, baizik eta baita ere diskurtsoan eta nola zentralidadean jarri den diskurtso horri, eta azkenean, aipatu den moduan nola Frantziar estatuan ukatu egiten zaien eskubidea hiritar hauei, baina ez bakarrik hauei, baizik eta aspalditxo ikusi ditugu nola, naiz eta Frantzia eta Estatu Espainola arteko muga hori Schengen barruan egon diren, nola jendarmek eta nolako Frantziako poliziak bidalketak bueltan bidalituzten pertsonak hori guztiz ilegala izan da Schengen barruan. Baita kanpora, baina batez ere Schengen barruan. Eta gero nik uste dut, kontatzen zena, nik uste dut askotan ikusi izan dugula Hego Euskal Herrian zoritxarrez. Ni bilbotarra izan da, 2018ko udan heldu ziren Sahara azpiko Afrikarren kasua ere gogora etorri zait, nola garai horretan, gurutze gorria eta udala bitartean zela, nola montainon dispositibo berezi bat sortu egin zen. 2018an, 8 urte pasa izan dira lehen gertakari horretatik, eta hainbat udalerrietan eta hainbat herrietan horrelako gertakariak ikusi izan ditugu, hortaz nolabait gaur egun ematen den erantzunetatik haratago joan beharreko beharra ikusi egiten dugu. Eta hori egia da, zehaztasunean edo egunerokotasunean planteatu egin den mahai interinstituzional horren bitartez egin behar dela, lehen deitu eta ahal diren eta administrazio guztiak egon behar direla, udalerritatik hasita, baina baita ere Espainiako gobernua, Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiak ere bitartean egon behar direla, eta jakina lehen harrera hori egiten duten kolektibo bolondrez hoien agotza egon behar da, azkenean eurek direlako lehen arreta hori ematen dituzten pertsonak, eta nolabait ere berri diren pertsona horiekin konfidentza gehien dituzten pertsonak. Bilbon ere horrelako sareak ditugu, Atxuri Harrera sarea okurritzen zait, ongitorri refuxiatuak, eta horrelako lan ere egiten duten egunerokotasunean egiten duten sareak. Eta bigarren esparru bat ere nik uste dut planteatu behar dugula. Gogoratu behar dugu orain dela eta 2018a baino lehenago Eusko Legebiltzarrean Migraziorako Euskal Ituna sinatu egin zela, itun zabala zen, baina eta bertan hainbat elementu batzen ziren, baina klaro, garai horretako diagnostikoari erantzuten zietena. Eta kaso hori bebai planteatu eta mahai gainean jarri behar dugu. Gaur egun ditugun erronkei itun horrek erantzuten dien ala ez, eta itun hori errebisatu egin behar den. Esan bezala, nolabaiteko erantzun sistematizatu eta beharrak asatzen dituen erantzun bat emoteko, eta ez beti provisionala ematen duen erantzunak emateko administrazioan aldetik. Horre, Bilboko adibidea jarri duzunean ere, burura etorri zaitere Irune, gertaturiko jazoera bat, errefuxiatu batek lo egiteko erabaki zuen sartzea zaborre edukiontzi batean, eta azken momentuan, kamioia heldu zenean, azken momentuan lortu zuen bertatik irtetea, baina sekulako triskantza altzen gertatu bertan, egoera zaurgarri honen ondorioz, urgentzia, alako adibidek ere erakusten dute, zer nolako urgentzia egon daiteken, alako egoerengatik ikusten dituzue alako jazoera hauek Euskal Administrazioan agendan daudenik? Pues inondik inora ere ez, eta zabek izan duen bezala, orain dezente urte Bilbon realitate hau bizi izan genuen bertatik bertara, aitortza hauei ere, gaur egun ere egiten duten lanagatik, Atxuri Harrera, ongitorri refusiatuak,
hemen prebentzio falta, aurre ikuspen falta itzela ikusten dugu, badakigulako aurrerantzean ere horrelako egoerak aurrez aurre izango ditugula, eta pues, ez dakit zailtasunak ikusten ditut, mai instituzional horiek osatzeko, eta hor borondate kontu bat ere badago, baina eske bizitzetaz ari gara, orain Iruneko adibide hau jarri duzu, eta aurrez aurre izango ditugu aurrerantzean pertsonen duintasunaren adibide pila bat, eta beraien bizitzetaz ari gara, beraien duintasunaz eta giza eskubidez ari gara, beraz, administrazioi dagokienez, lehen esan dudan azkartasun hori praktikan jarri eta lehenbailen neurri berriak hartzea, diagnostiko berriak egitea, eta aurreikuspenez aritzea prestatuak egon behar dira administrazio ezberdinak, etorre daitezkeen beste egoera berri batzuei aurre egiteko. Balioan jarri nahi dut, eraberean, herritarren aldetik elkartasuna, eta egiten den lan militantea hauek hartatzeko, eta sarri izan dugun bezala Euskal Herria herri solidarioa da, harrera herria da, zorionez, eta administrazioak betetzen ez duen hori, sarritan tokatu zaigu herritarroi betetzea. Xabi, zerbait gehitu nahi badin bauzu, edo bestela? Ez, hain zuzen ere, eta bat etorrita, Ararteko kaskotan aditzera eman dago, hain zuzen ere, Euskal Administrazioak erantzun egokiak ematen ari ez direzela, eta nik uste dut, gure realitatean nolabait esperientzia zuzenak eman direzela, 2018 hori, edota azken hilabeteetan, Gabonak baino lehen Zorrozaurreko pabilloi bat usterako bidean, nolabait udal gobernuak hartun zuen jarrera, 80 pertsona bizi ziren barruan, eta nolabait dispositibo bereziak martxan jarri ziren, pertsona horiek behar zituzten behar izanei edo profilei erantzuteko ikerketa bat egiten, eta nolabait errekurtso ezberdinetara bideratuta. Azkenean nik uste dut kasu honetan nahazten ari dugula, eta horrela gertatzen da, baina nahazten ari gara etxerik gabeko pertsonei ematen zaien arreta, eta batez ere etorkin gazteak eta lanera datozen pertsona horiek behar dituzten beharrizanak. Beharrizanak ez dira berdinak, egoerak ez dira berdinan, naiz eta biak edo bi profilak kalean bizi beharrizan, eta nik uste dut gaur egun ditugun erantzunetaz haratago joan behar garela, eta batez ere kontutan izan da, askotan esaten digut, ez da, lan heziketatik edo lan heziketako profila dituzten beharginak behar direzela gure enpresetan, eta gero horre aukera bikaina eta gazteak ditugu prest ikasteko lanek iziketa horretan sartzeko eta biharrean hasteko, eta erantzuna izaten da 2-3 egun alberge batean eta gero kaleran. Ikusten dut horrek interesak ostartu behar direla, herri moduan ere onurarako da gazte horiek gure lan merkatuan sartzea, gauzak behar diren moduan egitea, eurentzako gaur egunekoa eta etorkizuna direzelako, eta baita gurean herri moduan garrantzitsua delako gure etorkizuna bermatzeko. Goizeko 9:00 eta 32, eta orain bai aipagaiz aldatuko dugu, eta adi gabiltza Tubos Reunidoseko lan gatazkari dagokionez. ELA, LAB, UGT eta SK sindikatuek Tubos Reunidosen enplegu erregulazioko espedientea paitegira eraman dute. Bakoitzak bere aldetik aurkeztu du demanda, baina antzeko arrazoiekin. LABek azpimarratu du zuzendaritzak ez duela informaziorik ematen, eta are larriagoa iruditu zaie langileen ordezkarien eskaerei erantzuten ez dieten erakunden jokabidea. Lan erregulazio txostena ez dela ongi idatzi eta aldaketa asko eman direla ohartarazi dute sindikatuek. Ikuskaritzak lege iruzurra antzeman zuela dioten behin-behineko langileen kontratuetan esaterako. Hori jakinik ere ikuskaritzak berak erabaki zuen legezko baldintzak betetzen dituela. Errekurtsoan elak eskatzen du espedientea baliogabetzat jo dadila edo gutxienez legearekin batez datorrela jo dadila. Labek jakinarazi duenez hasieratik salatzen ari direnari erantzuten dio ekinbide judizialak.
Kontsulta epea ez zuten ondo hasi, ikusten da konjunturalitatea eta estrukturalitatearen inguruan ez daudela gauzak oso zehatz jarrita. UGT-ko eta ESK-ko ordezkariek halaber baieztatu dute euren sindikatuek enplegu erregulazioko espedientea inpugnatu dutela eta bat etorri dira zuzendaritzari arpegiratzean azken egunetan sindikatuekin harremanetan jarri ez izana. Komisiones Obrera sindikatua izan da elegeterik jarri ez duen bakarra, sindikatu honek gainerakoen kontra egin du, prozesuan zehar akordiorako aukera zegoela ikusirik langileen artean galdeketa egitea proposatu zutela, baina gainerako sindikatuen despotismo ilustratuarekin egin dutela topo. Alik eta azkarren argitu dezala auzia eskatu diote sindikatuek epaitegiari. Atzokoan Tubos Reunidoseko beharginak Bilboko kaleetan izan ziren, ezakite ikusteko aukera izan zenuten, baina jakin nahi dugu, ea nola ikusten duzuen lan gatazka hau, baina bereziki horre administrazioaren albotik aipatzen da enpresa honek nolako zorra duen, nola jaso izan zuen bere garaian Espainiar gobernuaren diru laguntza bat, eta orain gelditu dela horri aurre egin ezinik ere, besteak beste, ez dakit, zer diozue, Xabi? Bueno, alde batetik eta lehenik Tubos Reunidoseko beharginekin alkartasun oso adieraztea jakina, gogoratu beharra dago Amurrioko plantania 900 behargin direzela eta Trapagarangoan 300 baino gehiago, ez da enpresa txikia eta gure herrietan eta gure errealitate sozioekonomikoan pisu handiko enpresa bat da. Argi dago behargin hauek elkartasuna baino erantzunak behar dituztela, nik uste dut hemen izan duguna arazo larrienetako bat izan dela gardentasun falta itzela, batez ere eta beharginek eurek esaten dabe benetako egoera zein den ikusteko. Argi dago Tubosen kasuan erratzen ez banaiz Amerikako estatu batuekiko dependentzia handia dutela, nik uste dute esportatzen dutenen erdia suposatzen dauela, badakigu egoera globala zein den eta zein den Trumpen politika honen inguruan, baina badago bai barrukaldean eta enpresaren kudeaketan egon diren akatzak eta zorrak, ezta. Gogoratu behar dugu, aipatu dozun lez, SEPIK 113 milioi euroko diru laguntza eman ziela, hori bueltatu beharreko diru laguntza zela, hor dauden baldintzak malgutze gora bera dagozela SEPI, baina egia dabe bai zuzendarintzaren erantzunkizuna kasu honetan, eta beharginek eurek esan da, kolokan jarri izan dela. Azken batean, bai akzionistak eta baita ere enpresaren zuzendaritzen dagoen familia horrek, diru laguntza jaso baino aurreko urtean mozkinak banatu izan zituztelako. Hau da, ez da bakarrik administrazio publikoen aldetik egon den kontrol falta, baizik eta baita ere bigarren aukera bat eskainita enpresaren zuzendaritza eta akzionistek izan duten jarrera guztiz ulertezina, ezta. Eta azken batean horrelako egoeretan behargina dira pairatu egiten daben pertsonak eta azkenean euren enplegua kolonkan jarri egiten dena. Hortaz, gardentasuna, implikazioa parte guztietatik eta behar bezala, eta esan bezala, erantzunak azken boladan horrelako kolpe larregi jaso izan dituen Aiaraldea bezalako eskualde batean. Hortzik? Zabideoan bide beretik, atzo, bai, Bilboko kaleetan borrokan ikusi genituen, eta lehenengo eta behin gure elkartasuna, gure babesa adierazi, bai langile kaltetu guztiei, bai borrokan ari diren guzti horiei, eta bai beraien etxekoei, eta azken finean Aiaraldeko eskualde guztiari ere, ez? Bilduk 2018tik badabil gai hau agendan kokatu nahian eta lehentasuna eman nahian, izan ere Aiaraldea sozioekonomikoki oso zaurgarria izaten ari den eskualdea da. Plan ezberdinak gaineratu dira, baina ez dira beharrezko seriotasunez estrategia hori eta bertan agertzen diren neurriak aurrera eman. Honetan Bizkaian gaudela, mehatzaldea ere aipatu nahiko nuke, zaurgarritasun maila beretsuan dagoelako.
Argi zegoen alako albisteak aurrez aurre aurkituko genituela eta zabik eskatzen zuen gardentasun berdin hori eskatzen dut alde batetik. Honen oinarrian badago estatu batuetatik esportazio dependentzia guzti hori eta handik etorri den arantzelen inguruko neurri berriak. Aipatu nahiko nuke Europar Batasunaren aurreko sumizioa ere honekin, salduta utzi gaituzte guztiz eta horrelakoak aurrerantzean ere errepikatuko dira. Erakunden arteko elkarlana honetan guztiz beharrezkoa dela deritzogu, enpleguaren defentsa egin beharra dago, hori izan behar da lehentasuna eskualdeak aurrera egin ahal izateko, eta ez gabiltza bakarrik tuboseko langileen inguruan, baizik eta eskualde osoa ari gara, pisu izugarria daukan lantokia delako, eta honek kalte izugarriak erango dituelako herrian eta baita eskualdean ere. Zorra berriz negoziatu beharra dagoela deritzogu, laguntza berriak zuzendu beharko dira bai enplegua mantendu alizateko eta plan industrial berriak egin alizateko ere. Honetan ere, herri bezala erantzun beharra dugula uste dugu, merkatu nitxo berriak aurkitu beharko dira, eta reindustrializazio berri batez hitz egiten hasi beharko gara, bai eskualde honetan eta bai Arabako herrialde osoan baita ere. Guztiz lehentasunezkoa eta beharrezkoa da. Hemen egingo dugu aipamen txiki hau, baina guztiz bestelako kontuak badauzkagu. Ez dakit interesa duzue zientziarekiko, divulgazioarekiko, gustuko duzu hau? Bueno, oso letretakoa naiz, baina bai, gustu dute guztiz beharrezko dela bai. Bai, azkenean, zientzia, batez ere, zientziaren divulgazioan, ezta? Azken batean, azken bola honetan horren beste tierraplanismo eta horrelako diskurtsuak hasten direzela ikusten dugunean, azkenean zientziaren divulgazio eta zientzia hurbiltze horren lana horren balioa bikoiztu egiten da, ezta? Badira, hauek pista batzuk gure urrengo aipagaian sakontzeko izan ere, askok kutsaspazio bezala ezagutu izan duten Eureka Museoa Donostian zena, aurten bere ateak istekoa zela iragarri zuen Kutxa Fundazioak duela hilabete, baina herritarren eta hainbat eragile eta erakunderen eskariari erantzunez itxiera hau atzeratu eta 2 urtez luzatuko dute museoaren biziraupena oraingoz. Kalera irten gara, Gipuzkoarrei albistearen berri galdetzeko, gurekin hitz egin duten pertsona gehienek umetan museoa bisitatu zutela aitortu dute. Egona naiz txikitan, ja urte asko badi, 10 bat urte egon nintzela. 10 ez, gehiago, 20 urte. Txikitan bai ikastolakin askotan jungea, eta gaina justo gertu dakatetxetik eta familiakin bai jun izan naiz askotan txikitan. Familiakin aldi guaritan jun naiz, eta gero bai ikastolan egonean bai txango bezala eraman gaituzten 4 aldizola. Bai, gola urte asko nire semea txikia zianean, jun izan geha. Bai egon naiz, baina haintze bertan entera naiz nintzeko dutela. Herritarrei albistea nola jaso zuten galdegin diegu, gehiengoak Eurekaren itxierak pena eragin ziela adierazi dute. Pena bantzian ze, han pasan ditu momentuak oso gauza polit bezala goratzen ditut, eta azkenan oso divertigarria zen horrea jutea, eta azkenan interesanta eta asko ikaste zuen. Esan tristura, zen berriki aita izan naiz, eta nik uste dut oso instalazio politia ziala ondo ingurutik eta pasatan askotan, azken aldin, eta beti esaten, gure txikie ekoskortzen danen pasako beha bertatik, ez? Nik uste dut umentzako oso gauza interesgarri zala instalazio hori mantentzea. Pena hondia eman dit, uste dut kutsaspazioa umentzako, denentzako, baina batez ere umentzako esperientzi polit bat dela. Eta hortik aurrera, umeak agian historioetan sartzea erresagoa izango lukete. Azkenik galdera zuzen bat egin diegu elkarrizketatuei Kutxa Fundazioari zer eskatzen dioten jakin nahi izan dugu. Nik uste mantentzea edo behintzat horrekan aukera horian jarraitza ez. Nik uste azkenan umek asko ikaste dutela eta ilusio izate golako zerbait izatea hemen gertu.
Dakit oso ondo tabakalerantz instalazio itoko asmoa duten, baina hangoa eukita ez dute motiborik ikusten, ez? Ez bada, joera bat hartzen nahi diala beraien fundazioa eta beraien obra soziala, ez? Desmantelatzeko edo bertan bera uzteko, ez? Eta orduan hortan kokatzen den nik uste herritarrok garbi ikusi da, jendea jabetu danen zertan zeuden, kontra gaudela Gipuzkoarron gehiengoa. Nik uste dut importantea gara mantentzea, azkenean museo edo interakzio zientziakin eta umentzako oso divertigarria da, familiekin joateko, eskolekin joateko, eta hurbiltzeko zientzietara eta ikusteko gauzak interesgarriak ikasteko eta hola. Nahi bializiaten WhatsAppetik inkesta bat betetzeko, ez iztear eta bozkatzeko, eta kuadriak eta firmatu genuen, eta ez dugu nahi izteaz. Hain zuzen, aitz egingo dugu, honi buruz, eta jakin nahi dugu, ea zuek ere nolako ikuspuntua daukazuen, askok aipatu digute ezagutu zutela kutxa espazioa eskolaren bitartez, ohiko txangoa da, Gipuzkoako haur asko eta asko joanak gara bertara, eta sentimendu orokorra ere bada, pena, itxiera horren berri izan zutelako, baina badirudi ere Donostiako Tabakaleran, ez dakite eureka zena edo bestelako zerbaitek etorkizuna izango duela, baina jazoera honetaz gaindi egonda, horre erakusgai gelditu da, batetikan badela kutxaren fundazioa, bertan alderdi politikoek ere izan dezaketen eragina, proposatzen dituzten aholkularien bitartez, udalak ere konpromisoa eskatu zu, baina gero erantzun zitzaion fundaziotik, heltzen ziotela horri, baina gero ere instituzio eskatu zitzaian. Ez dakit, botere harreman horiek nola ikusten dituzue? Noski, hemen oinarrira joten baldin bagera, bukatu genezake hitz egiten, garai batean, kutxa, zela aurrezki kutxa bat, BBK bezala, eta gero fundazio bilakatu zituztela, eta gero sortu zela kutxabank eta guzti hau. Ez dakit, esango zenukete, bankuak beraiek izan duten prozesu horren kalte ondorio bat izan daitekela, kutxa espazioarekin ere gertatu den, urtzi? Hortze, zuk esan duzu, oinarrian zer dagoen, eta hori ze da, sasoi batean denonak ziren, eta guztiok gure aurrezkiak bertara eramaten genituen kutxa horiek, bankarizazio eta privatizazio prozesu bat izan dute, eta hemen daude ondorioak, herritarrenganako, komunidadearako, herrialdearekiko konpromisoa, gero eta gutxiagoa izango da, eta kasu honetan, nik ere pena handiz bizi dut, Sabik lehen esan duen bezala, inozko horik eta behar izan gehien daukagunean zientziarekiko, arrazoiarekiko, aurrean dauzkagun diskurtsoen aurrean, gure aurrek eta gazteek halako espazio bat izatea guztiz derrigorra dela deritzot, Donostiak zientziaren hiria izaten jarraitu behar du, entzun behar zaie herritarrei, zuek lagintziki bat egin duzu eta erantzuna oso argia izan da, entzun behar zaie zientzialarien komunitateari entzun behar zaio, gainera hauek mobilizatu dira eta hainbat 14.000 sinadura bildu dituzte, nik uste dut ez dagoela dene galduta, urrengo egun eta asteetan Gipuzkoako Batzar Nagusietan eta Donostiako udalean, eztabaidagai izango da, uste dut eskaintza berriak, alternatiba berriak mai gaineratu behar direla, erakunde publiko eta pribatuen artean aukerak aztertu, harakatu behar direla, etorkizunean ere eskaintza bermatu behar dela administrazioetatik, exigitu behar zaiela kutsari hau mantentzeko, eta espazio hori ez txikitzeko, eta bakalerara erango balitz ulertuta daukanetik espazio txikiagoa litzateke, eta uste dugu beharrezkoa dela, espazio hori mantentzea. Diozun bezala, alderdiek patronoak izendatzen dituzte, baina hauek ez dute alderdiaren izenean gero
hitz egiten. Nik ez dut galdutzat ematen, eta uste dut hemen oraindik bataila egin daitekeela, eta klabea uste dut eskaintza berri horretan kokatu behar dugula, azterlan ezberdinak egin daitezke, ikuskere ezberdinak aztertu daitezke, baina bermatu beharrekoa oso argi daukat, etorkizunan ere Donostia zientzia hiria izaten jarraitu behar duela, eta hor referentzia bat sortua dagoeneko, eta hori mantendu behar dagoela uste dut. Xabi, zer dizu? Bai, bandatorzuke aresten egindako hausnarketarekin, ez da? Azken batean bankarizazioaren ostean, eta fundazioen bitarteko, edo obra soziala fundazioen bitartean, bideratzeko momentu horretan atzera pausak ikusten ari gara. Nik hobeto ezagutzen dut BBKaren kasua, Bilbotarra eta Bizkaitarra izan da, baina gogoratu behar dugu BBK bere garaian fundazio moduan edo bere obra soziala museotan zegola, Bilboko nagusien etxe gehiengoa BBKaren babesa zutela, gaur egun isten joan dira, edo eta udalaren esku geratzen joan dira, BBKak ere udalekoak eskaintzen zituen, Briñas, Sukarrieta, hainbat gazte Bilbotar Bizkaitarrek bertan ibili gara udetan bai, ezta? Orduan, atzera pausak ematen joan izan dira, eta bere garaian suposatzen zuen obra sozial hori murrizten, txikitzen, eta nik uste dut kasu honetan maigainen daukagun kasuan beste adibide bat dela, ezta? Nik uste dut erreferentziazko espazio bat galdu egiten dela museoa iztekotan, nahiz eta Tabalkaleran sukursal bat jarri, baina erreferentziazko espazio hori galdu egiten da, eta hainbat gipuzkoarren idearioan egon den eta txikitan egon diren espazio hori galdu egiten da. Eta baita ere, nolabait, zientziaren inguruko hausnarketa, sakontze eta bokazioak ere sortzeko aukera bat galdu egiten da. Azken batean, eurekan divulgazio egiten zen, zientziaren hurbilketa bat egiten zen jolasaren bitartez, eta ados gaudenez zientzia balorean jartzeko momentu honetan, atzera pausu larria iruditzen zait. Ez dut ulertzen kutxak hartutako erabaki hau, ez dut ulertzen baldin eta bestelako helburuak ez badituzten, eta zoritxarrez badirudi bankuaren ikuspegia obra sozialen ikusperen gainetik jartzen ari direla, eta azkenean gailentzen ari dela. Bere garaian gu bankarizaren kontra agertu ginen, asanbladan beran kutxaren kasuan kontra bozkatu genuen indar politiko bakarra izan ginen, eta garai horretakoak gaur ikusten ari gara. Horre, beste okurrentzia izan daiteke edo, eta seguraski zuek alde ongo zaretela. Proposatu beharra dizuet hor aukera ere izan daiteke, ez dakite badaude titulartasun publikoko museoak dauden moduan, akaso ez dakite Euskal Administrazioak, Gipuzkoako Administrazioak edo Donostiako udalak berak ere, agian zergaitik ez, egin dezake akaso proposamenen bat, eureka zena eskuratu eta herriko edo herrialdeko ala nazioko zerbitzu publiko bat bilakatu, ez dakit, zer iruditzen zizu hau? Jasotzen dizut, eta iaia neure egiten dudala, ez? Uste dute hori izan daitekela bidea, lehen esan dudan bezala, aukera ezberdinak arakatu daitezke, ez dut nik Gipuzkoarren izenen hitz egingo, baina aukera errealitarikoren bat hori izan beharko luke. Bai. Egia esan Bizkaitarra izan da, ni ere enaz atrebitzen Gipuzkerri esaten zer egin behar duten, baina egia da... Ausartu, ez izan lotxarik, Ez, baina, dinot, azkenean beti gaude, administrazioen gain horrelako gauzak hartu behar dutela esaten edo aditzen ematen, ezta? Eta egia da, azkenean museo bat da, gizarteren onurako den zerbait da, baina, klaro, aurrezki kutxak ere hori ziren. Aurrezki kutxak nik uste dut lehen aipatu egin dela eta gainera maizuka aipatu egin dela, hiritarren aurrezkiak sartzen ziren espazioa ziren gizarteari
gizartearen orunarako. Eta hori zen, bere garaian banku batekiko zegoen, ezberdintasun nagusiena, hau da, gizarte edo ikuspegi komunitario hori. Gaur egun fundazioak geratzen dira. Hortaz, fundazioek galtzen baldin badute ikuspegi komunitarioari, zer gertatzen da? Claro, onartzen badu administrazioak beren gainen hartu behar dutela, eta posible da, eta egia da, baina orduan bere garaian hiritarrek sortutako kutxa hoietatik zer geratuko litzateke. Hori da arazoa. Orduan nik uste dute, eta oraindik ere, fundazioen zuzendaritzetan ordezkari politikoak geratzen direla ikusita, nik uste hor ere, borroka eman behar da, zentzu horretan. Ondorioztapen eta hausnarketa guzti hauekin geldituko gera, Urtzi Ostolozaga eta Xabier Jimenez, mila esker ostiralgo izonetan gurean izategatik. Zebori, asteburuna pasa. Zuei, berdin. Berdin. Primaderako liliak goizik ziren loratuak. Urte hartan gertatu zen Pascue Ramon baino lehen. Gaituzte ez kontarazi maite ninduzun hain gutxi. Ez kontarazi gaituzte etzin dudalarik maite. Ginuelarik elgari eman biziko ustari. Eskilak zauden isilik nik ez baitakit zergatik. Gaituzte ez kontarazi maite ninduzun hain guti. Ez kontarazi gaituzte etzin dudalarik maite. Ez zuten egin boleran, mentura ziren erroman. Ez ziren gure lekuko, ez izanen bataioko. Gaituzte ez kontarazi, maite ninduzun hain guti. Ez kontarazi gaituzte, etzin dudalarik maite. Nunbait balin bada zeru, gure aurra da aingeru zeruan bainan, umerik ezoan zean. Gaituzte ez kontarazi, maite ninduzun hain guti. Ez kontarazi gaituzte, etzin dudalarik maite. Biotza hotzez kaskaran, nago geroaren menturan. Etor bedi primadera, kanpoak diten beriz lora. Gaituzte ez kontarazi, maite ninduzun hain guti. Ez kontarazi gaituzte, etzin dudalarik maite. Soriak amodiotan, beriz hastean bertsotan. Leioa dut idekiko, amodioa da sartuko. Gaituzte ez kontarazi, elgarekin behar bizi. Ez kontarazi gaituzte, behar dugu elgar maite. Gaituzte ez kontarazi, elgarekin behar bizi. Ez kontarazi gaituzte, behar dugu elgar maite.
Goizeko 10 dira, azken ordukoei dagokenez esan beharra dugu. Aske gelditu dela iragan ostiraldean, Oñatiko Mondragon Unibertsitateko kampusen izandako sexu eraso saiakeraren egilea delakoan atxiloturiko 51 urteko gizona. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pegi, egunon entzuleok, emakumearen aurkako indarkeriaren arloko eskumenak dituen Bergarako atal zibileko eta instrukzioko bigarren plazak, behin-behineko askatasuna eman dio gizon horri eta epaitekira joan beharko du ala eskatzen zaionean, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko iturriek jakitera eman dutenez. Sexu eraso saiakera apirilaren 17ko arratsaldeko 7 aldera gertatu zen, biktima Oñatiko Unibertsitate egunean aparkatuta zuen ibilgailuaren barruan zegoela, hain zuzen une hori aprobetxatu zuen erasotzaileak kopilotuaren atetik barrura sartzeko segurtasun sailak jakinarazi duenez. 53 urteko emakumeak ihes egitea lortu zuen, baina gizonak jarraitu egin zion emakumeak oinezko bati laguntza eskatu zion arte eta ondorioz erasotzaileak ihes egin zuen. Ertzaintzaren patrullak bertaratu ziren ostean biktimari lagundu eta osasun zentro batera eraman zuten. Asteazken honetan eta Oñatiko udaltzaingoaren laguntzarekin ustezko egilea udalerri horretan atxilotu zuten sexu erasoa egiten saiatzea egotzita eta ostegun goizean atzo bertan Bergarako epaitegiaren esku geratu zen eta honek behin-behinean aske uztea erabaki zuen hala eskatzen ziotenean epaitegira joateko baldintzarekin. Biktimak astelenean salatu zituen gertakariok ertzaintzaren aurrean, salaketa publikoa berriz asteazkenean izan zen kampus unibertsitario horretako enpresagintza fakultatearen aurrean egindako elkarretaratzean. Eta nazioartean, Pertsiar golkoko herrialdeek Irani eskatu diote bere gain har dezala egungo suetenaren aurretik egindako erasoek eragindako kalteen berrera ikitzearen kostua. Izan ere, erasoiek behin baino gehiagotan eragin diete gatzgabetzeko plantei. Azpiegitura horiek estrategikoak dira, batez ere estres hidrikoa duen eskualde batentzat. Martxoan eta apirilean, Iranek droneekin eta misilekin Bahreinen eta Kubaiten gatzgabetzeko planten aurka egindako erasoek estatu batuarren erasoei erantzunez, instalazio zibil horiek helburu militar kritiko bihurtu zituzten milioika pertsonaren ur hornidura mehatxatuz eta instalazioen garrantzia birmarraztuz. Hori delata, Arabiar Ligak Irani eskatu dio orain bere erasoek eragindako kalteak konpontzeko erantzukizuna bere gain hartzeko milioika dolarreko kostua baitu kontuan hartuta metro kubikoko 1000 eta 2500 dolar arteko eraikuntza kostua dutela Orestes Morfin Climate and Water iniziatibeko ikertzaileak eferi adierazi dionez. Gehiago testu inguratzearren golkoko lankidetza kontseiluko nazioak urgaziko erreinuak bihurtu dira analisteek izendatu dituztenez. Eta hala, gizarte horiek itsasoko ura edateko ur bihurtzearen mende daude ia erabat. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoan sartuta errepideetan lasai dugu egoera uneotan, baretu egin dira dagoeneko goizean oiden bezala sortu ohi diren autopilaketak, eta bestalde gaurko eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak. Zaigu ostiral honetan. Goizpartean hodeiak erdimailako eta goimailako hodeiak ugariak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Bizkaian eta Araban. Bertan, zaparrada bakanen bat edo beste emango da, ezer gutxi hala ere, Gipuzko aldera ere zertxoet pasatuko da, baina oso gutxi, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aldiz, ateri utziko dio eta zerua argiago agertuko da. Arratsaldean hodeiek ugariak izaten jarraituko dute bereziki Kantauriar isurialdean eta mendebaldean, eta mendi kontraren batean, zaparrada txoren bat botatzea ez da baztertzen, ala ere gehienean mintzat ateri utziko dio. Pirineo kontran eta barnealdeko mendietan eta bero hodeiak garatuko dira, eta Pirineotan zaparrada isolaturen bat botatzea ez da baztertu behar, baina oso aukera txiki izango da. Gauean hori bai, Araba eta Bizkaia mendebaldean litekena da ekaizkutsuko zaparradak sartzea. Haizeak hegotik eta zakarantzean joko du egunaren lehen zatian, bereziki ipar partean, arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da eta lurralde osora zabalduko da. Bolada zakarrak utziz Araba eta Nafarroa hegoaldean, temperatura minimoek nabarmen xamar gora egingo dute. 12 eta 17 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz bera egingo dute, ipar partean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 20 eta 26 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Itxaso, asteburuan. Mila eskerrepegi asteburuan. Eta joan aurretik bigarren kafeako kidak agurtuko ditugu, egunon, zer moduz? Egunon Pegi, ondo, asteari kontrol hartuta eta azken txampan, azken kilometroan murgilduta dagoeneko. Oso ondo, nolako kontak epeatuko dituzu gaur Inigo?
Tira, gaur ere denetarik eskola txikien kirol topaketak gertatzen ari dira Tolosan eta bere arduradunekin eta bertan parte hartzen ari diren aurrekin ere hitz egiten saiatuko gara. Eskola txikien festa ere badator eta gainera Zizurkil gorako mendigain ikastetxeak kanta berria ere gaur gurean estrenatuko du minutu gutxitan. Beraz, girorretan abiatuko dugu, baina horren aurretik Josune Belezen Mendizabalen besoinuak entzuteko aukera ere izango dugu Gasteiztik zuzena hariko da gurekin, Josune. Ondoren, Liboraren nazioarteko egunaren baitan, Noa Gaztainagak ondutako erreportajea entzungo dugu, hainbat argitaletxerekin bildutako, osnarketa eta bestelakoak ere izango ditugu, atzoko Liburuaren nazioarteko egunaren arira Naia Alkorta gurean izango da orgasmoa izpide, orgasmoa eta honen inguruko arrakalak, eta gaurko saioa amaitzeko eta bixi-bixi egin barko dugun saio honetan, Baiora Mujika ere gurean izango dugu, BTS taldearen disko berriaren bigarren zati hori, nolabait aztertzeko geratu zaigu azken hitzorduan eta gaur izango du hortarako tartea. Ondo, adio ongo gara, eskerrik asko Inigo. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, gozatu asteburua, zaio? Naiz Irratia. Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, ostirala da. Aztoratuta gaude, baina ez dugu iskanbilarik sortu nahi. Bake eskean etorri gara izan ere gaur apirilaren 24a multilateralismoaren eta bakearen aldeko diplomaziaren nazioarteko eguna da. Egun honen helburua herrialdeek elkar banatzen dituzten gaien alde elkarlanean jarraitzeko motibatzea da. Baita guztiontzako onuragarriak izango diren akordioak eta negoziazioak lortzea. Nazio Batuen erakundeak data hau 2018an zehaztu zuen eta 2019tik ospatzen da. Nazio Batuen erakundeak egun honen garrantzia azpimarratzen du inguruko nazioen artean lankidezan arituz soilik bermatu daitekeelako munduaren biziraupena eta garapen ekonomikoa. Bakean aboxurien leloa desarrazoiak baitu menperatzaileen kalakan antzutua. Gaurko lehenengo efemeridea kontatzeko historian oso atzera egin behar dugu. Zehazki, Kristo aurretik 1184 urtera. Gaurko egunez, urte horretan, greziarrak Troiako zaldi famatuarekin sartu ziren Troian. Guda hau garaiko hainbat idatzietan agertzen da, besteak beste Homeroren Odisean, Iliadan eta Virgilioren Eneidan. Antzinako greziarrek Troiako gerra benetan gertatu zela uste zuten, eta Troia Dardaneloen inguruan kokatuta zegoela. Garai modernoetan ordea, gerra eta hiria ez zirela benetakoak uste zituzten. Nola nahi ere, 1870an Heinrich Schliemann, arkeologo alemaniarrak Troiako gerra historikoa zela konbentziturik Troia bilatu eta aurkitu zuen. Hala ere, guda horretako gertaeren atzean dagoen errealitate historikoa oraindik ezagutzeko dago. Ilargi erraldoi bat, diztiratxua tristea. Ageri da pixkanaka etxe hilaren atzean. Troiako zaldi bat da. Geldi ezinan area. Mende baldea bere kulparen kontra.
hondamendi natural. Esan dugu gaur bakearen aldeko diplomazioaren nazioarteko eguna dela, baina egun honetan gertatutakoak historian zehar ez dira denak gertakari baketsuak izan. 1915ko apirilaren 24an armeniarren aurkako genozidioa hasi zen Otomandar Inperioan. Gauez Istanbulgo 600 armeniar exekutatu zituztenean hasi zen dena. Hilabete gutxian inperioko armeniarren 2 eren desagerrarazi zituzten. 1923 bitartean 1,5 milioi inguru armeniar hil eta beste milioi bat inguru deportatu zituzten Siriako desertuetara. Turkiako Errepublikak onartzen du sarraskiak izan zirela, baina ukatu egiten du genozidioa izan zenik. Hainbeste armeniarren heriotzak etnien arteko gatazkek, gaixotasunek eta gosetek eragin zutela esaten du. Gainera, tabua da genozidio honetaz hitz egitea. Hainbat pentsalari epaitu dituzte genozidio izan zela esateagatik. Ba orain urtebete salto egin behar dugu. Gaurko egunez 1616an Irlandaren independentzia aldarrikatu zuen mugimendu abertzaleak. Gertakari hau Pazko matxinada izenarekin ezagutzen da. 1500 kidek aldarrikatu zuten Irlandako Errepublikaren independentzia Britania handiarekiko. Irlandako independentista eta langile mugimenduko taldeek Dublineko hiriguneko hainbat eraikin okupatu eta Errepublikako behin-behineko gobernua osatu zuten. Britaniar armadak guztira 116 hildako, 368 zauritu eta 9 desagertu izan zituela berri eman zuen. Hildako matxinatu eta zibilak 318 izan ziren eta zaurituak berriz 2217. Irlandako armada hiritarreko 74 kide hil ziren matxinadan. Armada britaniarrak matxinoak errenditzera bultzatu eta altxamenduko 16 buruzagiak fusilatu zituen. Down the glen, one Easter morn, to a city fair rode I. There armed lines of marching men in squadrons passed me by. No Tira baina gaurko egunez ere lan eginda nazioen arteko bakea lortzeko 1945ko apirilaren 24an gaurko egunez hain zuzen egintzen Bandungeko batzarra edo goi bilera. Indonesian, Asia eta Afrikako hainbat herrialdek parte hartu zuten bertan. Independentzia berriki lortu zuten herrialdeek hainbat arazo zituzten eta haiei aurre egiteko elkarren arteko kolaborazioa behar zuten. Bertan buruzagi independentista garrantzitsuak bildu ziren. Nehru, Indiako lehen ministroa, Nasser, Egiptoko estatuburua eta Surkano, Indonesiako presidentea, esate batera. Guztira, 29 herrialdetako liderrak bildu ziren eta 3. munduko herrialdeei buruz hainbat puntu adostu zituzten. Subiranotasuna errespetatzea, arraza eta nazioen arteko berdintasuna gatazkak modu baketsuan konpontzea, elkarrekiko interes eta lagunkidetasuna sustatzea, nazioarteko justizia errespetatzea eta potentzia handiekiko aliantzak baztertzea erabaki zen besteak beste. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun, zara naiz gara. Nezik soilik izara, gaur kantuan nauzun, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun, zara naiz gara. Nezik soilik izara, gaur kantuan nauzun, orain bat gara. Bakea ez da soilik herrialdeen artean behar, lantegi barruetan ere beharrezkoa da. Bangladeseko hiriburua den Dakatik hurbil Sabar Upazilian 8 solairuko eraikin komertzial bat lurrera erori zen. 1129 hildako eta 2500 zauritu utzi zituen, gehiengoa emakumea.
Bezperan eraikinaren pitzadurak aurkitu eta salatu bazituzten ere nagusiek ez zuten neurririk hartu. Eraikinak ezegonkorrak ziren eta irteerak blokeatuta egon ohi zirenez, lapurretak saiesteko langile askok ez zuten eraikinetik ateratzeko denborarik izan. Hainbat marka ezagunentzat produzitzen zuten lantegi hauek. Besteak beste, Inditex, El Corte Inglés, Mango, Alcampo, Primark, Walmart, Gap eta Benetton. Zoriontsu edu ez guk ostiralaren aztoramendu baretzeko programa berezi bat prestatu dugu eta eskuartean daukagu dagoeneko. Atzo ez genuen denborarik izan liburuaren eguneko erreportaje bereziarentzako, beraz gaur emango diogu tartea. Aurten zizurkien ospatuko da eskola txikien festa, ekainaren 14 eta gurera gonbiatu ditugu gehiago jakiteko. Nahi Alkorta orgasmoak arrakalaren inguruan hitz egingo dugu. Bueno, Nahi Alkortarekin orgasmo arrakalaren inguruan hitz egingo badugu eta Joran Mujikarekin BTS taldearen diskoaren bigarren atal hori aztertuko badugu, baditugu hainbat gai gaur zuekin elkarbanatzeko entzuleok eta aurrengo minutuetan egingo ditugu. Apirilak 24 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin entzuleok Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Egunon. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Eta hemen dantza dagoeneko ondo ikasi duena ere, badugu gurekin, Nahi Alkorta Lezgarai, egunon? Egunon. Gaur nahiak saio bikoitza dauka gurekin bigarren kafean ezpentsa. Hemen izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Ilurbide bigarren kafeak 1170 beteko du gaur, apirilak 24 ditu naiz eta gure streaminga batek esan digun 4 jarri dugula eta ez 24 barkatuko diguzue, baina ez apirila berriro nolabait gainditu beharrek ez daukazue, ja azken txampan gaude, lasai. Goizak 10 eta 18 minutu ditu oraintxe eta gu 4 gara hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, esan dakoa, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Saiatzen naiz gaua baino lehen trebezia falta ote zain balda inoren zain baztu zeitar nasten Urte terdia esperenen ibiltariarena kantu honek harrapatu gintuenetik eta bigarren kafean maiz entzunarazi dizuegun kantua da, baina berri honak ere badauzkagu. Bueno, berri honak, behintzat jakin dugu, badabiltzala, aritu direla lan berri bat eta kantu berriak grabatzen, eta esperantza daukagu, horiek laister entzungai izango ditugula, eta batez ere gure bigarren kafeko entrevista akustikoetan, berriro asperentarrak, ez dakit Borja bakarrik edo, bestelako kideekin, izateko aukera izango dugula. Beraz, momentuz dagoenarekin
gozatu behar, eta ibiltariaren hau oso da gozagarria. Bakardadetik bakardadera Zugandik zugana Goizeko 10:20 eta gutxatera begira, gaur Gorka goizetik, bizi egunon, aber, gaur aurkezle berria. Bai, gaur aurkezle berria. Ta jende berria, Naia egunon, dio Gorkak. Ui, barkatu Naia. Egunon. Naia oso berria ja ez da, gurekin egin ditu kolaborazio batzuk dagoeneko, baina bai, oraindik nolabait bere, lehen kolaborazioetan entzuleren bati oraindik akaso berri egingo zaio, nahiko zalaparta sortzen du datorren bakoitzean, eta uste dut entzuleak segituan kokatuko dutela Naia Alkorta. Laizzer egongo gea, Gora eskola txikien festa dio Gorkak. Gora, nire maite duta da gaur Lazkaon txupinazoa festak da bihar azpeitia independentisten topaketak, eta igandean, arnasa, hori digin behar da, Gorka, arnasa hartueneko, zizurkilera joango naiz, ze gogok zu ezagutzeko. Etorri, zizurkia. Hori da. Hango festetara agian, Edita Brokosek ere hemen egunon, eta ez dut maite Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritzak ematea diru hori, talde horri, fobia babesten dezue. Pentsatzen dut, Gorka ari dela, mitoaroak jaso duen diru laguntzaren inguruan, hala eta guziz ere nire informazio ofizial horretan, uste dut informazioaren zati bat falta zaidala, edo tartaren zati bat, edo diruaren zati bat, ze uste dut ez dira 300.000 euro izango, atzo nolabait jende asaldatu duen notizia horrek kontatzen duen bezala, gehiago izango direla, baina hitz egingo dugu hontaz, dagokion momentuan. Naia, dantza egin dezu, ze ona! Hombre, besteek ez dute egin. Bai, egia darrapatu baitu pixkat hemen zezenak izketan. Baina, listo, bagode. Bueno, eta bagoaz, hemen dagoeneko lehenengo eguneko zuzenketak egitera. Nasten ari naiz Gorka, ulertu dut alde batetik eta bestetik, 300.000 euroko notizia atzo jendea saldatu duena, ETS jasoko duen diru laguntza da, 1.000.000 eurokoa berriz, mitoaroak jasoko duena, eta horre bizifren arteko dantza. Zer esango dizuegu, bata edo bestea ere, bere momentuan eta lasai aztertu beharko ditugula, ze gero lankidek esaten didate hater xamar jantzen naizela, eta gaur hater jartzeko Naia Alkorta badago gurekin. Eta gizonak dira talde horiek, Bai, ez da? Hausnarketa hon bat entzun nuen duela gutxi arrakastaren eta generoaren inguruan, eta horretaz ere ariko gara, baina uste dute leku baten bila, Iraia Kambraren podcastean ere, musika eta generoaren arteko hainbat hausnarketa agertzen joango zaizkigula. Aizue, maite duten tartearekin abiatu beharko dugu gaurkoa, eta maite duten tartea abiatzeko, noa zuri dagokizu, lehen maite duta, ez da zergatik, beti ezkerretik hasten naizelako. Bale. Ezkerra beti horretik. Bale, nik itzen behar nizuen, komentatu nizuen, nik noiz komentatu zuet, lehenko urten, nik 3. kurtsoa Granadan ikasi nula, urte batez, eta jende pilo bat ezagutu nun, batez ere jendea, Espainiako jendea zan, eta askotan olako esperientziakin gertatzeana zu pentsatzezula, ikusiko gea berriz, edakize, itzeitezu jendeakin, eta esatezu, gertu bizigea, ezakize, ni urte beten joan ja jendea ikusi gabe, orko jendea ikusi gabe, eta asko euskalduna dira, eta nikan ez ditut ikusi, eta justo horreko idatzi ziten nire lagun batek, mexikana dela, baino Madriden ikasteula esaten, honea Donostia etorri dela grabatzea, 2 egunez bakarrik, ordu neukan egun terdi, ze atxalde eta egun bat etorri izan, eta behakin gehatzeko aukera aukinun,
Ta hoi egia esan momentu superberezi izan zen, ematezun denbora etzala pasa bezala. Eta iruditzea baita gaur egun sare soziali eskerta horrek asko zerrexago gaiteutela dena. Zionak, birtopaketa horiek, egia da, sare sozialek gauza asko kritikatzen dizkiegu, baina zerbait hona esatekotan ere badago, ez? Harremanak, bueno, akaso ez modurik organikoenean mantentzeko, baina bai modurik praktikoenean mantentzeko modu bat, ez? Edo zein historik aitzaki ematen dizulako lagun batekin, zer modu zabiltza, lau hitz egin, ze asmo, zurera noa laister elkar ikusiko dugu. Bai, nik maite duta horrekin lotuko dut, gaur atzo gauez lagun bati idatzi nion, story baten harira ere, aizu, uztaian Oklahoman izango naiz, bera Mexikarraino Texasen bizi da, eta uste dut nahiko gertu harrapatzen hauela, eta Alemanian egongo naiz uztaian, ara, bisatzen hasita pixka berandu zen biltzan, baina, orduan Alemaniara joango naiz, edo etorriko zara Euskal Herria, eta baita, beste lagun mexikar bat ere badut uztaian badatorrena, eta egia esan poza ematen diate horrelako kontuek. Zure maite dut azin da, eneko? Nire maite dut da oso simplea. Bueno. Gozea dakazunen jatea eta egarria dakazunen jatea. Bueno, gozea garra da. Bai, ez da? Dutik onena, Igual orain arteko maite dutik onena. Bai, ez da? Gainera... simplenak igual hobena dio. Bai, gainera beharrezkoa da. Zezuk ezin dezu, Oain etorriko zait bat esatea, ite baldin badezu ayuno intermitente o nola esatez zaio beste horre. Aldizkako baraua. Bai, holako zerbait. Bueno, bale, indezakezu bai, oso ondo, nik ez dut egingo. Nahi, alkorta zein zure maite duta? Pila bat neuzkan buruan, baina atzoko arratsaldearekin geratuko naiz. Neraman egun nahiko zoroa, ezin kontzentratu, burua pixka bat saturatua. Eta gurasoenera joan nintzen, Donostiara, itxasertzean paseo bat, patata braba batzuk mejilloneran, kalean topatu nintzen bestela elkarrizketa hoiek eukitzeko aukerarik ez daukagun ezagun batekin, eta goxo-goxo joan nintzen etxera. Beraz, maite ditut gurasoak, eta ekaitza datorren arren, preste egongo gerala. Alaren aia, behin mejillonera joan da, eta burdinaren gabezia eukita gorputzean, mejilloi batzuk ere eskatzea bazen dituen, ez? Ez. Entzuleo, guztut maite guztiak kontatu ditugula, eta bizi-bizi Gasteiza egingo dugula salto segituan, Josune Belez den Mendizabalek gurera ekarriko digulako, aspaldiko partez eta gogoz jasoko dugun, besoinuak tartea geratu hemen, eta segituan Gasteizetik zuzenean Josune Belez den Mendizabal. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Porque sé que desconoce la costa entre el infierno en los estados de sitio. Porque sé que desconoce el olor del amoníaco recubriéndote el espanto, porque nada se detiene. Gernika margoaren kokapenaz, kokapen egokiaz, negoziazioaz, balio artistiko eta sentimentalaz mintzo den egun hauetan, besoinuari hasiera ematen diogu Radio 3ek sortu zuen 11 kontzertuen zikloarekin, Suena Gernika izenekoa. Gernikako bombardeaketaren 80 urte betetzen zirenean, eta gonbidatuen artean Rosalia eta Belako egon ziren, besteak beste, baita Eskirlak ere. Eskirlak Niño de Eltzeren ahotsean jo zuen Destruidnos juntos, eta kanta horrekin hasi nahi izan dugu gaur.
Baina Niño de Elcheren ahots eguneratuagoa, elkarrezketa formatuan alegia, sakona ez sentimenduz baizik eta buruz, honakoa melomaniak zikloari amaiera emateko martxoko azken astelenean Monterronso kulturgunean Gasteizen lapurtutako hitz hauek. Yo vengo de una familia de un pueblito de Granada, Montegitar. Ellos llevan muchos años trabajando en Elche por el boom del calzado, en las fábricas de calzado. Y es verdad que el contexto musical, bueno, mi padre es un pequeño aficionado al flamenco, cantaba en las fiestas familiares, mi tío tocaba un poco la guitarra, mis primas cantaban, bueno, este contexto un poco mítico, tópico del andaluz, ¿no? Que canta cuando puede y cuando le dejan. Bai, Inigo, zuk esan duzu, aspaldiko partez ez da, martxotik joan zaigu bai denbora. Audioak jasota uzten ditut nire telefonoan, kaletik noala, hitzaldi batean nagoela, kontzertu batera gerturatzen naizela, soinuak harrapatzen ditut. Bai, onartu behar dut, bai menigabe. Barkan ezazue inoiz hemen zuen ahotsa, zuen melodia zarata entzuten baduzue. Eta 15ean behin egiten dudan sasi zutabe, sasi poetiko, sasi melodia den honetan, ahaztu egin zait apirilaren 4ean grabatutako hau nun izan zen eta zeri erantzuten dion. Inkognita erabat eta bueltak eman dizkiot benetan, Zinez, orain datorren hau ordea klasifikatua geratu zen, egunean bertan bai, horrela izendatu nuelako hondartza, pelotitas, garagardoa. Aitu dituzue, ziru kontzeptu horiek, ez da? Baina, nola ez dira nabarmenduko, ez? Hondartza, pelotitas, garagardoa. Bakarra naiz palen soinuen ja kardiaka jartzen dana, kala idiliko batean entzutean indignatzen dena, ez dakit nire buruarekin haserretzen naizen, edo ulertzen ez dutenekin, olatuen soinuarekin nahikoa dela nahikoa, oasi bat dela gure buruak eta gorputzak abandonatzeko, tak, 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 bueno, glu, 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 psss. Eta garagardolata ere mastrakatu dut. Hondartzatik altxatu eta giro zaldatu dut erabat museo barrenan. Bisita egiten ari den taldetik ez oso hurbil, ez da ere oso urrun, aditzen egon naiz bai disimuluan. Nire aurreko bitrinari begiratuta, begiak argazkietan, baina belarria azalpenetan. Ea oporrak ez direla ez deskantsatzeko, ez aurrezteko, ez da mehetzeko ere entzun diot behin baino gehiagotan nire izebari. Ala bedi, edo ala jaina, ez dakit zer esan. Baina erabaki orduko, Pasko astea agurtu eta jatorria naiz berriro. Eta orain zara eta gehiago, etxepareko etxe bizitza blokean 2 solairuetan obretan ari dira. Ez bat, ez bat eta beste bat. Eta lehen solairutik bera botatzen dituzte apurtutako altzariak. Bator beste bat. Bueno, entzuten duzu, hainbeste zaratarekin ezin isiltasunean irakurri. Ruben Sánchezek hemen duela urtebete aurkeztu zigun bere Inazioaldeko Ipuin lehiaketaren saria izango zena, urte bat pasa da bai, eta liburuak argia ikusi du, eta aurkeztu ere egin du Liburutopian. Ni neu, orain, baldago gauza zilbor zalea hori. Zilborreko bide bolatxoak atera eta jendeari erakustea baino. Bueno, ez jarri horrela, Ruben. Denok ez baita haukagu bolatxoak zilborrean sortzeko gaitasunik, eta bestenak, egia esan, grazia egiten digute eta lilura ere sortzen digute. Mundu guztiak du izenburua, Rubenen liburuak, eta Rubenen liburua irabazle honek, etorkizuneko bidaia distopiko bat proposatzen digu. Nire ustez errealegia da Rubenek jaso duen mundu berri hau, eta portugesez ere hitz egiten ikasi du bere lagun berriarekin.
Bueno, alaxe, aurkezpenean ere Ruben Sánchezek kanta egin du. Aldez aurretik justifikatzuz, duela 20 urte, ez duela gitarrarik hartzen, bla, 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 txor, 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 obladi, oblada, pipipi, popopo. Pareko tabernan karaokean zeudenei 5 axola, gitarraren soka eta afinazioa. Tabernako bikoteak baino asko hobeto egin duzu Ruben benetan, zu nahiko lotxati eta beraiek oldarki edo oioki ez dakit zer esan. Bueno, onaino, aste honetako B soinuak dakarrena, soinuen matrakarekin edo, matraka baino txuntxunarekin beste nonbaitera joango naiz oraingoan. Txuntxunarekin tropeten soinua hauxe da gure patroiaren eguna, ezta? Hala dio kantak. Prudentziaz gomendatzen dizuet ibiltzea datozen egunetan, Arabar aldetik, baldin bazaldetan. Josu Nebelez hemen dizabal, musio ondi bat Gasteiz inguru hortara. Zain osko. Bai, berdin, agur! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bazen behin Euskal Herriko herriska batean Nun gelditu gara lagunekin, Pirrit? Zeraingo parkean. Katzi porreta, hor dago itxasontzia! Herri edo auzo txikiak dira Aduna, Alkiza, Altzo, Larraul, Albiztur, Berrobi, Bidaniagoiatz, Errezil, Lizartza, Abaltzizketa, Ikazei eta Itxasondo, Olaberria, Ongiozar, Ezkio Itxaso, Gabiria, Zerain, Aizarna, Aizarna Zabal, Arroa, Itziar, Oikia, Zizurkil, Aginaga, Ereñozu, Igeldo, Zubieta eta Berastegi.
Txikiak izateak ez du nortasun gutxikoak direnik esan nahi. Badute zerbait komunean aipaturiko 28 herri eta auzoek. Eskola txiki bat dute handi egiten dituena. Gaur Tolosan ospatzen ari diren Gipuzkoako eskola txikien kirol topaketaren aitzakian etorri dira gurera laborategira, aurten erronka berezia duten Zizurkilgo mendigain ikastetxeko ikas komunitateko kide diren Leire Iraola Urbieta eta Naia Alkorta Elezgarai. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Zer modu zabete, imaginatzen dut egun hauek nahiko ez dakit kaotikoak edo gauza asko egin behar diren egunak izango direla, ezta? Bai, ja pixka atzea kontaketakin hasita gaude, eta oain arte gauza hundik eta antolatzen da ibili gehan bezala, ja hasi gea giltzak nun utziko txeu eta olako gauza txikiko baita antolatu nahian, eta bueno, egia esan bai, ja azkeneko astero bilera bat obidazkau, eta ja topea gabiltza. Bueno, mendigain eskola txikia dela esan dugu, zerk egiten ditu desberdin eskola txikiak? Bueno, gehien bat, herrita auzo txikitan noen eukitzia eskolak, ematen duna da herriai bizila. Herriko taberna bezala, eskola eukitziare oso importantia da. Eta eskola herritarra izatia, da berezitasuna-etako bat, herriakiko atxikimendu berezia eukitzea, eta balanda ere mutan daude, jende gutxi dia, orduan, gutxi bizigea, orduan, adin anistasuna da, gehiena, igual kanpotikan behiratuta gehiena entzatzen gauza bat, gadiez gure eskolan 2 urtetik 12 urte bitarteko ikasleek elkarrekin egoten dira. Horretaz gain, eskola txiki bakoitzak bere ingurunea eta bere ezaugarrien araberako proiektu pedagogiko propioak dauzkate, eta horrek ere berezi egiten ditu, ez? Azkenean, aurrek ikasten dute beraien inguruaren baldintzen arabera, beraien ezaugarrien arabera, eta eskola batzuetan bagian haundi asko daude edo txiki asko daude, eta horrek ere asko baldintzatzen du beraien egunerokoa. Zein dira baloreak edo esango du balore bereziak eskola hauen oinarrietan zintzu, ze balore daude? Bueno, eskola hauetako gehienak arnasguneetan daude, eskola txikiak dira, beraz euskara oinarrizkoa da, ezkidetza ere lantzen da, azkenean landa eremuetan egoteak ere badauka nolabait arrisku hori, ez? Genero bidezko banaketarako eta eskoletan lantzen da, aurrak ezkidetzan estea, eta bestetik laguntzen du natur eremu horretan egoteak naturarekiko atxikimendua eta balore ekologikoak ere lantzea, ez? Orduan, badira eskola batzuk bizitzarako aurrak prestatzen dituztenak, tailerretan eta antolatzen direnak, beraz, ohikoa da bapatean umeak aroztegian etxerako txakurraren etxetxoa ikusten egitea, edo sukaldean irakasleen menua prestatzen egotea, ez? Hortaz, ikaskuntza bera ere oso praktikoa bihurtzen da. Gaur aipatu dugu, Tolosan elkartu direla, esango dugu eskola txikiak, Gipuzkoako txoko desberdinetatik etorri direla aurrak, eta zer ospatzen da zehazki gaur Tolosan? Aipatu dugu kirol topaketak, zergatik kirol topaketa batzuk? Gehien bat, guraso koordinakundetikan daula sortu zen eskola txikin saretze hau, guraso batzuk ikusi zuen 80. hamarkada bukaeran, bazeola alako, azkenen eskola txikik izateak jende gutxi zeate, eta nunbait jahute zeanen entzuteko baita ez da berdina. Handi bat ientzun edo txiki batzu ientzun. Orduan, bai ikusi zuen behar bat elkartzeko, eta hortikan hasi zian festa antolatzen, eta baita ere, adibidez, gorputzezik eta klasek edo inberdianen, egia da, gutxi gehala. Orduan, bai daudela, denak ez gaude egoera berdinetan, badaude 20 ikasle inguruko eskolak, eta badaude 60 gehiago, 70 ikasleko eskolak. Orduan, denok ez gaude egoera berdinetan, baina bai da, leku bat, talde handi baten kirol topaketak inez jendia ezautu eta elkar ezagutzeko.
Topaketen inguruan, esan dugu, ezta? Kirol, ezagutzeko modu bat izango dela, gaurko topaketa horiek. Gero baita, ekainaren 14an ospatuko da, esango dugu, Gipuzkoako eskola txikien festa, egun horretan ere egingo dira horrelako jolasak edo, bezalako ekintza batzuk, elkarren artean ezagutzeko? Bai, topaketaren aitzakia saretzea da, Leirek esaten zuen bezala, eta elkarra harremantzea. Kirol desberdinetan arituko dira, eta eskola txikien festaren aitzakian ikasturtean zehar erronka desberdinak egiten dira eskolak proposatuta, eta azkeneko erronka justu gorputz hezkuntzari lotutako erronka izango da, ekainaren 14ean egingo dena, eta bertan jolasak eta kirol desberdinak probatzeko aukera izango dute, beraz badu topaketarekin lotura, eta gaur ikusten dutenaren araberako aldaketak ere egongo dira, ziurrenik ekainak 14ko jolas horietan. Azkenean topaketan 26 eskolak parte hartzen dute, 28 eskola direla esan dugu eskola txikiak, baina ikasleen adinarengatik 2 eskola kanpoan gelditzen direnez. Eta badu berezitasun bat egun honek ere bai, topaketaren aitzakian eta autobusa hartu behar denaren aitzakian, autobusen kostua altua denez, eskola askotako ume guztiak etortzen dira Tolosara, beraz, topaketan 3. mailatik gorako aurrak ikusiko ditugu, baina kaleetan eta parkeetan, txikitxoagoak parkez parkeko plana egiten dute, eta Tolosan bazkaltzen dute, eta egun pasapolita izaten da, beraz, saretze hori topaketa zaratago joaten den zerbait da, elkarrekin eguna pasatzen duten eskolak asko direlako. Barkatu, bai. Aipatzeko baita aurten, berezitasun bezala zitzurkilen berriz hartuko deu, parte hartzen goizen festa egunen, parte hartze jolas hauek antolatzia, ze guain dela urte desente hola funtzionatzezun eskola txikin festak, baina pandemia dela eta urte baten kale ointzan eskola txikin festa gabe gelitu ginen, eta horren ondoren bai gertatu zen festa pixkat individualizatzea, goizen puzgarrik eta olako gauzak eotezian, baina etzan eoten eskola arteko jolasik. Orduan bai izan da guraso koordinakundetik etorrian gauz bat berriro berrartzeko beharra ikusi dela. Orduan aurten izangoa urte askota gero, goizen egongo diala jolas parte hartzaile hauek eskola txikin festan. Uste dut momentua badugula, gaur Berazubi estadioira jo eta Xabi Arrieta lankidea antxe dugu. Xabi, ze giroari zarete bizitzen bertan, hemen ari gara, nolabait arduradunekin hau guztia kokatzen, baina zu bertan zaude, eta uste dut, aur eta gaztetxoz inguratuta eta giro bizian. Inigo ala da, hemen txegaude Berazubiko estadio honetan, nik ere ja pare bat buelta eman ditut jendea ondo aurkitzeko, lokalizatzeko, baina lortu elkarrizketaren bat, hemen daukagu umetxo bat, Irati Teieria izenekoa. Zertara etortzatu, ze ilusioz hartu zute proba hau? Kirola itea, zenei asko gustatzen kirola itea. Eta gero, zei eskola txikitatik etorrizea, nondik zatuzte? Ezkio itxasoko eskolatik. Eta proiektu hau, zaitu beste eskola txikitako jendeakin eta umekin elkartzea. Ondo aizia pasatzen, edo zenbat erainoko plana daukazute hemen? Nahi asko gustatzen zait etortzea kirolaitea eta beste eskolatako kezautzea. Eta hemen ikusten dago, pila bat umetza dela, pila bat kirol posta daudela, zein indituzu? Bakizu bakoitzean zea izaten diten? Niko oin arte indituz toka, dodgeball, marraztea jolas kooperatibok eta oain inbardet luzera jauzia. Eta gehiena, zein gustatzen zaizu? Dodgeball. Eta gutxiena, zein esan ez du, nahi hau ez zait gustatzen? Toka, ze oso txarra nahi. Bai, ez ez du asmatzen tokai txapakin jotea? Igual, mejoratu. Igual beste vuelta bat eman eta jolastu pixka gehiago. Eta bai praktika da, ni bai oso txarra nahi. Orduan, praktika pixkatekin hobetuko dugu. Igual. Inigo hemen lehen elkarrizketa, beste unmeren batekin saiatuko gara, antolatzaile batekin lortzen. Bitartean,
bueltak ematen jarraituko dugu. 800 metroak osatu dituzu dagoeneko Xabi Arrieta, ez dakit 5.000 metroko markaren bila edo azabiltzanan bueltaka berazubiko estadioan, ezkio itxasotik iritsi da Irati eta arekin aritu zara, izu jator eta iztun, beraz, begi ona izan duzu edo bintzat errex konektatu duzu, mikrofono batek beti ematen duelako alako susto sentsazioa. Xabi, aipatu dugu, 500 gora ume dabiltzala gaur Tolosan, dendenakan berazu bindauzkazu, ikaragarrizko giroa eta ez dakit, energia egongo da han zelaian eta pistan, ez? Bai, hemen berazu umez gainezka dago, antolatzaileak ere bai, irakasleak, eta esan dezakegu, estudioan asko komentatu egun gai bat, hemen bai dagoela ejertzito bat. Xabi Arrieta, besterik baduzu, eskatu pasoa, eta nik hemen preskutxan izango zaitut, behar dugunean, berriz ere zurekin bat egiteko ados? Ados. Eta hemen barne humorea erabili du Xabi, baina entzulekin ere elkarranatu behar dugu. Atzo, jeupe egitasmoko arduradun, Joxan Aramaiok, ejerzito hitza erabili zuela, nahiko hizkuntza belikoa ere iruditu zitzaigun, eta ez zinukatu, gerora hemen gure barne katxondeoa edo izan genuela ejerzitoaren kontura, eta hortik Xabiren adierazpena. Ez dakit nik hemen gurean dauzkagu hizketan eta nolabait, festa guzti honi alako sostengua ematen leire iraola eta nahi alkorta, ez dakit enbidia puntua daukazuen, gaur berazubin egon nahiko ote zenuketen, edo ederki zaudeten, han daudenek energia hori kudea da ezatela, eta zuek hemen, zein da puntua? Bueno, gaur jaieguna daukagu, ez da? Leno aipatu zuen maite duten momentuna. Bai, nahi ez maite duterako momentua daukazu zuk leire oraintxe. Nik maite dutena da, jundaneko 8 bat urtean ama izan itzanetik bakarrik eoteko denboa eukitzia. Eta gaurkoa bat horretarako egun bat, beraz. Tarteka olako egun bat gusto hartzea. Así que gaur aprobetxatik mango du. Alago aldatu gara. Zizurkilera itzuliko gara berrize. Zuen eskola itzulita aipatu badakigu erronka bat duzuela. Zein da erronka hori? 28 urteren ostean, eskola txikien festa antolatzea dagokigu, Gipuzkoako eskola txikien festa, urtez urte herri aldatzen joaten den festa da, eta leirek aurreratu duen bezala, apur bat gainezka gaude jada, ekainak 14 gerturatzen ari zaigu, eta polita egin nahi dugun egun bat da, beraz horra gabiltza, batzordeetan antolatzen. Ez da ohiko beste eskola edo ikastolen festen antzeko bat, baizik eta hemen helburua saretzea da, eskola txikietako familiak elkartzen gara nagusiki, eta herri osoak parte hartzen duen festa bat da, beraz, esan genezake parte hartzailea izateaz gain, lan askoko bide bat dela, eta egun polita izatea espero dugu, eguraldiak errespetatzen gaituen. Bai, tokatzen zaigu urtero herri bati antolatzia festa, baina beti izaten da eskola txiki guztien festa dela, naiz da urten zizurkili tokatu antolatzia. Eta 88 tokatu zitzaigun herriko aur bezala bizitzia, eta guain tokatu zaigu guraso bezala antolatzia. Aizue, bertan gertatuko denaren inguruan segituan zertzeladaren bat edo eskatuko dizugu, konta daitekena konta diezaguzuen, baina Xabi Arrieta berazubin beste gazte batekin, beste ume batekin daukagu. Xabi, aurrera? Bai, hemen umeak asko animatzen dira elkarrizketak egitera, hemen esante famosoak egiteko direla. Zure izena nola da? Eki. Eta ze ikastolatatik etortzea, urrutitik zatoz? Ez, arrutik. Eta hemen pista inguruan hainbat kirol dauzkagu, leheno neska batekin hitz egiteko aukera izan dugu. Zuri gehiena zein gustatzen zaizu? Dodgeball. Eta gutxien, zein esango zehala hemen txarren asatekotan? Dana gustatzen eski baino salto itekoana. Bai, zaizu asko gustatzen? Gustau bai, baino gutxiena. Eta arrazoia zein zaiteke? Ez da. Eta hemen, mejora gehiena, ze ariketa ban ikusten dut. Zerbait hobetu daiteke? Ez, nahi da notatzen. Eskerrik asko elkarrizketa egitea Inigo entzun duzu, hemen umeak beti kirol ezberdinak aukeratzen dituzte, denetan daukate hor hobekuntza puntu hori, baina hemen jendea oso alai, denak korrika, denak jolasean, eta espero ezagun inorrek mine ez hartzea. Ez, seguru ez, eta etxera iritsiko direla, gurasoak pakia handi hartutako egun baten ostean, pozik. Nik aldera badaukat mailan botatzeko, akaso ni naiz dodgeball zer den ez dakien bakarra?
Ni ere bigarrena. Eneko bi, bale. Noa zu bale dizu? Nei sonatzeit, noiz baitin etela soenketan, baina ni baloia eske zinet. Orduan, igual ja memorietik gendin dut. Pixka traumatiko bezala. Bai, bastante trauma ukat baloiakin. Xabi Arrieta, zuk badakizu azaltzen zer dan dutchball delako hau? Jakinez, baina hemen pistatxo batzuk eman dizkiate, ikusi dut buelta oso amaterakan berazuri fijatu naiz bakoitza zertan datzen, eta bueno, zerbait ulertu dut. Ados, Naia, Leire, zuek badakizu zer den? Bueno, nik dokumentazio lanak egin ditut. Gorputz hezkuntzako irakaslearekin jolas hauek errepasatu egiten dituzte, arauak errepasatzen dituzte, denek bat egiteko. 17 kirol desberdinetan arituko dira gaur, eta dutchbola da nolabait briletaren bertsio berritu bat, 3 aloiekin jolasten dena okerrez balimanago, agian ez da jolas hau, izan daiteke ez. Eta oso gustora jokatzen duten jolas bat da, baina hori, azkenean hemen balioa daukana da, gorputz hezkuntzako irakasle desberdinek antolatzen dute, eskola desberdinetakoek, eta ikusten duten beharren arabera, eskoletan identifikatzen dituzten beharren arabera, jolasak aldatuz joaten dira urtez urte, eta arauak moldatuz beraz, atzetik lan handia dago beraien partetik, eta hor ere balioan jarri eskola txikietan kirolak daukan garrantzia, eskola asko dira baso eskola formatuan aritzen direnak, edo mugizientzia, edo bestelako tailerrekin mugimendua bateratzen dutenak, eta badago hor gorputz hezkuntzari balioa ematearen balore hori leheno ez duguna aipatu, eta horrek azkenean osasunean daukan eragina zoragarria da. Bueno, ondo baderitzu zuen, Jon Arrazola irakaslearen testigantza ere bilduta daukagu, eta hauxe elkarbanatu du gurekin. Bueno, kirol topaketak Tolosako Berazubiko futbol zelaian egiten diren kirol topaketa olimpiada batzuk dira. Aurtengo 23. ekitaldia izango dela iruditzen zait. Eta aurten adibidez parte hartuko dute Gipuzkoako 26 eskola txikietako 560 ikaslek. Aurreko urtetik gainera, eskola hau ez gain, Tolosako lanbide heziketako ikasleen laguntza ere izaten hasi gara. Eta egiten diren jolasak adibidez dira atletismoarekin zerikusia duten ekintzak, izan daitezkena 50 metro korrikain, esiak, altuera jauzia, luzera jauzia, sokatira, eta gero hau ez gain ere, gaur egun eskoletan egiten diren jolasak izan daitezke. Hoiexeria, dutchball, baita ere harri-horriar, eta bar. Tira, bortxe genuen, Jon Arrazola irakaslearen azalpena, nolabait gaurko topaketa hauetan egiten duten horren inguruan, baina aizue, Leire, Naia, primizia bat ere badaukagu gor bigarren kafean gure entzuleekin elkar banatzeko, eta hau da, zuzen ere, Mendigain eskolaren abesti berria ere badela, lan handia eman dizuen proiektu bat, baina dagoeneko gauzatuta dagoena, eta izen aldaketa bati eta eguneratu behar bati ere erantzuten diona, ze kantu izan, bazegoen, baina nolabait, gaur egunera ere ekarri bartzen kantu hori. Bai, eta eskola txikien festaren aitzakian logoa Miruaga da, zizurkinen oso berezia den hegazti bat, eta hemen daukagu, paparrean, Miruari kantatuko diogu, eta, lan handia eman duen kanta bada, Loatzo Musika Eskolak egin du musika, Unai Mendizabalen hitzak dauzka, eta Bukalai dantza taldeak koreografia ere jarri dio, beraz, ea gustatzen zaizuen. Entzuleo, kauxe kantua Mendigain gainean egan, eta gerora guk gure webunean ere zuen eskutara jarriko dugu, eta bertan horre kredito guztiak eta itortza guztiak ere behar bezala egingo ditugu, baina hauxe da kantua. Zabal besoak, zer ikusten da hangoitik. Gure lagunen babes goxoak, egarazten gaitu pozik. Euritantak zenbatzen eta, odeien ertzak marrazten.
Entzuleok, hause kantua esan da bezala, gero gure webunean ere entzungai izango duzuena, eta noski, eskola txikien plataformetatik ere helaraziko dizuetena, mendigain gainean egan, eta leiretan nahiari, mil esker ematea bezerik etzaigu geratzen. Zuei, eskerrik asko. Naia, zu gero gurekin izango zara, beraz oso urtira zara joango, leire, nahi duzun arte, bigarren kafe bat ere hartuko dugu. Eskerrik asko. Eta gu bagoaz orain azken ordukoaren bila estudio zentraletara, ez Bilboko estudioetara, barkatu entzuleok, Itxaso Leon Kareaga lankidea, antxe dugu eta prest, eta segituan berarekin aritzeko moduan izango gara, orain bai, Itxaso Leon, egunon. Kaixo egunon, agian gogoratuko duzue kasu hau, duela 2 aste Sanduzelain hildako emakumearen bikotekideoia aske geratu da ikerketaren zain. Alde batetik epaileak aipatu du ezin duela dagoeneko frogarik aldatu eta emakumearen ihesaldia erabaki pertsonala eta zorigaiztokoa izan zela ere adierazi du. Hain zuzen, Iruñeko lehen auzialdiko auzitegiko emakumearen aurkako indarkeriaren ataleko titularrak aske utzi du Sanduzelain bikotekideoia hilostean atxilotutako gizona, eztabaida gogor baten ondoren etxetik ihes egiten saiatzen ari zela amildu zen leihotik emakumea. Bere autoan argudio polemikoak ematen ditu epaileak, esan duenez, egia da inputatuak hilabeteak zeramatzala biktimarekin bizitzen eta harremanetan naiz eta babesa agindupean egon. Eta gaineratu du halaber gizonak atea itxi ziola heriotzaren egunean, baina etxe bizitzan pertsona gehiagok zutela ateko giltza eta zoritxarrez erabaki pertsonala eta zorigaiztokoa izan zela hildakoak berak hartu zuena eta ikertuarekin horrelako eztabaidak izaten baitzituen harreman hautsi eta berriro adiskidetzekoak. Ostegunean egindako agerraldi batean fiskaltzak behin-behineko askatasuna eskatu zuen, orain epaileak eskaera hori onartu du adieraziz, atxilotuak ezin duela jada frogarik aldatu eta jaso ditzaken zigorrek, aukera ematen dutela hain astunak ez diren beste neurri batzuk adosteko. 15 egunean behin epaitegian agertzeko eta helbide aldaketak jakinarazteko bete beharra ezarri dio hortaz. Autoaren arabera biktimak eta auzipetuak harreman sentimentala izan zuten eta emakumeak salaketa jarri zuenaren aurka tratutxarren delitu bat egotzi da. Prozedura horretan 2025ko irailean urruntze agindua ezarri zioten. Hori batetik eta bestetik ekonomia gaietan kontatu behar dugu Tubacexek 1,3 milioi euroko irabaziak iragarri dituela 2026ko lehen hiruileko honetan eta nabarmendu du hori oso urrun dagoela duela urtebeteko aldi berean lortutako 7,9tik. Aste honetan bertan ertearen aukera filtratu da. Ameriketako Estatu Batuek ezarritako mugazergek sortutako ziurgabetasunak markatutako testuinguruarekin lotu ditu datuok konpainiak horri ekialdertaineko gatazka gehitzen zaiolarik. Arabako industria audien eta produktuen fabrikatzaileak ostiral honetan eman ditu jakitera urteko lehen hiruhilabetetako emaitza hoiek salmentek ere 15,4 egin baitute behera. Iazko lehen hiruhilekoan 182,3 milioi izan ziren eta urtengo lehenengo hiruhilabeteetan 154,2 balatu hauekin. Tubacex aldi baterako enplegu erregulazioko espediente aurkezteko aukera aztertzen ari da, esan bezala batzordeko iturriek aste honetan jakitera eman dutenez eta enpresa isilik mantendu da oraingoz. Hauek une honetan berritzeke genituenak eta 12etatik aurrera jarraituko dugu aktualitatearekin. Eskerrik asko Itxaso Leon Kareaga, guk aurrera egingo dugu, esan da bezala 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian, eta bien bitartean, Noa Gaztainagare prez segituan, liburuaren nazioarteko egunari, atzoko egunari, behar bezalako aitortza egiteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Atzo, apirilaren 23 izan zen, eta urtero bezala liburuek protagonismo berezia hartu zuten kalean zein dendetan. Liburuaren nazioarteko eguna 1995etik ospatzen da, eta urte horretan UNESCOk ezarri zuen. Irakurketa sustatzeko, eginen lan aitortzeko eta argitalpenen garrantzia azpimarratzeko. Eta batzuek galdetuko duzue, zergatik aukeratu zuen apirilaren 23a? Arrazoia nahiko sinplea da. Izan ere, egun horretan hil zirelako literatura unibertsaleko 3 izen handi. William Shakespeare, Miguel de Cervantes eta Inca Garcilaso de la Vega.
Egun hau irakurtzaletasuna ospatzeko aitzakia ezin hobea da. Baina irakurleek eskuetan duten liburu bakoitzaren atzean askotan ikusten ez den prozesu luze bat dago. Izan ere, eskuetan dugun istorio bakoitzak bide luze bat egiten du irakurleengana iritsi aurretik. Idazlearen lehen ideietatik hasi eta argitaletxeen eskuetara heltzen den une horretatik aurrera prozesu konplexu bat jartzen da martxan. Irakurketa, balorazioa, edizioa. Baina nola erabakitzen da zein istorio burutuko den liburu? Nola heltzen da eskuizkribitu bat apaletara? Zer pauso jarraitzen ditu manuskripto batek argitaratu izan aurretik? Horren inguruan galdetu diegu Euskal Argitaletxeei, besteak beste, Erein, Elkar, Txalaparta eta Suari. Manuskrito bat jasotzen dudanean, nik irakurri egiten dut, eta aztertu ostean, ezezkoa edo baiezkoa ematen dut, ez? Baiezkoa baldin bada, edizio lan bat egiten dut, eta hori idazleari bidaltzen diot. Idazleak aldaketa horiek sartzen dituenean, eta pozik gelditu denean bertsio horrekin, hori zuzentzaileari pasatzen diogu. Zuzentzaileak zuzendu egiten du testua, eta ondoren maketatu egiten da. Eta maketa prest dagoenean, imprentara bidaltzen da. Uxu Errazkin eringo Argitaletxeko editorari ginen entzuten, baina Elkarrek ere kontatu digu nolakoa den prozesu hau. Proposamen bat jaso eta egin beharreko prozesua azten da azterketatik, bai? Jaso dugun testu hori aztertzetik, bai? Orduan editoreak egin behar duena da, irizpidez berdinen baitan jasotako proposamen hori aztertu bere egokitasuna, kalitatea, bai? Eta beste bat irizpide aintzat hartu, baita ere ia jaso dugun horrek gure argitaletxean, gure edizio planean zentzua edo lekua baute duen ere, eta behin hori argituta, torre erabakia, ez? Eta erabakia izan daiteke, noski baiezkoa edo ezezkoa, bai? Kasu honetan, gehiago izaten dira ezezkoak baiezkoak baino, bai? Eta ezezkoa den kasuetan, gurean, bai, guzti erantzuten alegintzen gara, eta erantzun hori arrazoitzen ere alegintzen gara. Ez da atsegina izaten, baina egin beharreko prozesu garrantzitsu bezala ikusten dugu. Eta aldiz, baiezkoa eta egokia ikusten baldin bada proposamena, hor aktibatzen da, liburua sortu arteko prozesu guztia, ez? Egile horrekin harremanetan jarri eta editore egile harreman hori ekin, bai? Eta hor, azkar izan da, izango litzateke batetik edukiari forma emateko lan prozesua bideratu, edukiaz gaindi ere, liburuari berari ere forma emateko prozesua ere aktibatuko litzateke, non hor bestelako kide batzuk ere parte hartzen duten prozesuan, izan daitezke ilustratzaileak, diseinatzaileak eta beste. Eta behin hori amaituta, etorriko litzateke, imprentaratzaren fasea, eta behin fisikoki jasotzen dugunean liburua, berau merkaturatzeko prozesua abiatuko litzateke, eta dagokion sustapen edo promozio ekintzak martxan jartzea. Hoxe litzateke askarra salduta, proposamen bat jaso, eta ze ibilbide egiten duen argitaletxe baten baita. Iraultzaile batek anelidoak ikertzen Liburu bat eskuetara heltzen denean, askotan hazten dugu atzean dagoen lan guztia. Manuskrito bat jasotzen den unetik, argitaletxeek irakurketa sakona egiten dute, balorazioa eta ondoren aukeraketa prozesu bat hasten da. Ez da erabaki azkar bat, testu bakoitza aztertzen da, egokitasuna, kalitatea eta argitaletxearen ildoarekin bat egiten duen ala ez kontuan hartuta. Horregatik, askotan idazleek hilabeteak edo urteak itxaron behar izaten dituzte erantzun bat jasotzeko. Kaixo, ni Jargin Aritu naiz, Sua edizioak argitaletxeko arduraduna.
Galderak hauexek, zein da manuskrito bat jasotzen duzuenean egin behar duzuen prozesua? Testua editoreak hartzen dugu eta lantzen dugu, zuzenketa ortotipografikoari eta estilokoari ekiten diogu. Zalantzaren bat sortuz gero, egilearekin hitz egiten dugu, harremanetan jartzen gara, eta testua prest egotian, diseinatzailearen eskuetan jartzen dugu, horrek maketatzeko. Maketaratzeko, diseinatzaileak aurretik mapak prestatu ditu eta argazkiak ere aukeratu ditu. Testua, argazkiak eta mapak eskuartean edukita liburua egiten du eta gero egileari bidaltzen diogu bere onarpena eta zuzenketak jasotzeko eta horren ostian inprentara doa. Zein dira historian gehien saldu dituzuen liburuak? Badaude batzuk eta oso ezberdinak. Pirineos, Guía de los 3000, Rutas para descubrir árboles monumentales, Guía de huellas, señales y rastros, Los secretos del choco a su cocina, hori ikusten dozuenez anitzak. Hoiezek aipatuko nituzke historia luzeko liburuak dira. Prozesu horretan editoren lana ere funtsezkoa. Testua landu, egokitu eta azken emaitza ahalik eta onena izan dadin. Baina prozesutik harago galdera nagusi bat dago. Nola dago gaur egun euskarazko liburuen merkatua? Azken urteotan aldaketak egon dira, baina badirudi irakurtzailetasunak bere lekua mantentzen duela. Nahiz eta erronkak ere handiak izan. Digitalizazioa, ohitura aldaketak edo hizkuntza gutxituen egoera bera. Esanen nuke txalapartan badirela titulu batzuk, orain dela asko argitaratu izanagatik ere, gaur egun funtzionatzen dutenak, eta horietako batzuk dira, adibidez gazteleraz Jokonda Beliren La mujer habitada, edo gatazkaren inguruko baten bat, euskaraz berriz, Joseba Sarrianandiaren Kolosala izango da, eta Jon Maiaren Rio Mundo. Horiek dira gaur egun ere asko saltzen ditugunak. Argitaletxeek azpimarratzen dute komunitatearen garrantzia eta euskaraz irakurtzen duen publikoaren fidelitatea. Gehien saldu ditugun liburuen artean, Toti Martínez de Lezearen nobelak egongo lirateke, eta baita Nur bildumako liburuak ere, Bernardo Atxagaren Obabakoak, adibidez, Ramon Saizar Vitoriaren 1 metro, Angel Ertxundiren 16. Aidanez, zerrenda horretan egongo litzateke ere Jon Arretxe, Ture sagako lehenengoekin, adibidez, Arantxa Urreta Bizkaiaren Kuaderno gorria, eta idazle berriagoak sartzearren, Alaine Agirreren txandakako bilduma, Maren Libe Oieretane, eta Nerea Loiolaren eskapu liburuak. Ikuspegiak ez dira beti berdinak, baina denek bat egiten dute ideia batean. Euskarazko liburugintzak bizirik jarraitzen du. Historiari begira jarrita, badira arrakasta handia izan duten lanak ere. Irakurleen gustuek ere markatzen dute merkatuaren norabidea. Eta zenbait liburuk arrasto handia utzi dute urteetan zehar. Nik euskarazko liburuen merkatuaren irakurketa egiteko bitan banatuko nuke. Batetik hitz egingo nuke eskaintzaz, eta bestetik hitz egingo nuke eskariaz edo liburuen hartzaile masa horretaz. Orduan, eskaintzara etorrita, iruditzen zait, euskarazko liburuen eskaintza oparo bat dugula egun, bai kalitatez, bai kantitatez, bai nolabait heterogeneoa den eskaintza bat, denetik aurkitu dezakegu ia, proposamen berriak ditugu, sortzaile berriak ere
agertzen dira, beraz, eskaintzari dagokionez, nik uste, esan dezakegula, eskaintza potente bat duela gaur egun euskarazko liburu gintzak, eta hori indarrean edo balioan jarri behar dela uste dut, bai? Aldi berean eskaintzara etorrita, eskaintza horri dagokio erdaeretan egiten diren liburuen eskaintzarekin lehiatu beharra, ez? Gure kasuan, gaztelerarekin, frantsesarekin, eta baita ere, esango nuke, ingelesarekin ere lehiatzen dugula, ez? Eta kasu horretan, euskarazko eskaintzaren ikusgarritasun gaitasun hori nekeza da, ez? Izan ere, kuantitatiboki askoz ere handiagoak diren eskaintza batzuekin lehiatzen dugu, eta horrez gaindi ere ikusgarritasun estrategietarako edo ikusgarritasun ekintzetarako gure aldean indar handik duten hizkuntzekin ari gara, ez? Eta adibidat jartzearen sare sozialetan esaterako gure liburuen presentzia edo bestelako hizkuntzatan egiten diren liburuen presentzia ez dago alderatzerik ere, ez? Beraz, eskaintzari dagokionez hori, ez? Nik eskaintza potentea bezala ikusten dute euskarazko liburuen eskaintza, baina badu, ondoan ditu beste bi eskaintza, gutxienez, bi hiru eskaintza beste hizkuntzetan indartsuagoak direnak, eta hor, badagokigu gurea balioan jartzea eta indarrean jartzea eta ikusgarri egitea. Elkarren ekarpenetik txalapartak egin duenera. Euskal Herriko edo euskarazko literaturaren merkatuak baditu berezitasunak, ez? Batetik dagolako irakurtzaletasunaren krisia edo ditzen aldioguna, geroz eta gutxiago irakurtzen delako, edo horrela diote adierazle guztiek, baina bestetik ere hor dago, ez, gurea hizkuntza gutxitu bat dela, eta berezitasun horiekin hala ere uste dute Euskal Herriko argitaletxeok indar eta ahalegin handiak egiten ditugula, eta tarteka ere lortzen dugula irakurlengana heltzea. Beraz, katza eta piperra, irakurleak geroz eta gutxiago, baina gero kalitatea eta esango nuke oso momentu honean dagoela literatura gaur egun. Arrakasta horiek askotan ahoz-ahoz zabaltzen dira eta komunitateren bidez indartzen dira. Eta gaur bezalako egun batean ezinbestekoa da galdera bat egitea. Zer irakurri? Liburuaren eguna ospatzeko argitaletxeek euren gomendioak ere partekatu dituzte. Gomendio bat emateko eta konpromisoetan sartu gabe, azkena kaleratu dituen bi liburuak gomendatuko nituzke, batetik Jurre Ugarteren Arakinaren alaba, eleberria, eta bestetik, azkena kaleratu dugun Idoia Fraile Ugalderen Arranoaren Luma eleberri berezia gomendatuko nituzke. Liburuaren egunerako aste honetan aurkeztu dugun liburu bat gomendatu nahi dut. Maixa Zugastirena da eta izenburua da Itzala gaixotasun baten kronika. Zaila da gomendatzea, eta ez dakidelako zein aukeratu. Batez ere zaila egiten zait gomendio bat egitea, uste dudalako irakurle bakoitza bere gustua dituelako. Nik batzuk botatzearren, aurrentzako berriki atera dugun Karakola eta Barea, edo Maiara Etxoperenaren zaldi bat, edo gazteleraz, Elde den Aralba. Baina dena den, gomendio bat egitekotan, gomendatuko nioke irakurleari gerturatu dadila bere auzo herriko liburu dendetara, eta bertan aski ongi ezagutza dituzte tituluak, eta beraz aski ongi ere egingo dizkiote gomendioak. Aukerak askotarikoak dira, eta gustu guztietarako proposamenak daude. Beraz,
Gaur liburu bat eskuetan hartzen dugunean gogoratu dezagun ez dela soilik istorio bat. Atzean badago lan kolektibo bat. Isila baina funtsezkoa.